Jaun-androk arratsaldeon Arratetik, ongi etorri Euskal Herriko Itzuliko laugarren etapa eskaini behar dizugu orain hasi eta ondorengo orduetan. Etapa bizi dugu Zumaratik atera den etapa dago jokuan, ohiko ibilbidearekin ailegatuko dira ziklistak Arratera, zazpigarrenez jarraian 2009 ezkeroztik, utxik egin gabe ari da ailegatzen Euskal Herriko Itzulia Arrateko helmuga honetara. Lasterketan zalaparta handia izan da, lasterketan gaur aurreneko ordubetea markakoa joan da, itzuli honetako ordubeterik beroena bai egin dute, 55 kilometro eta 500 metro eta kontuan izan, alapako eskor batzuk izan dituztela, aurreneko kilometroetan asentzi behar izan dute, etapak denera zazpiditu, zain zego, azkeneko mendateak, ohiko mendateak direla, Arratera bidean egiten diren mendateak. Xabier Usabiaga, arratsaldeon. Arratsaldeon Fermin. Arrateko etapa, atzo Zumarragan izan genuen etapa politaren ondorengoa, eta nik Arrate dizut ezerkendu nahi, Arratek berez du xarma, baina sailkapenari begiratuta azken urteotan, Arratek tarte txikiek utzi dizkigu. Halako etapa izateko eta halako mendate izateko Arrate, oso segundo gutxi izan dira honenen artean. Urteren batean 12 segunduko tarte izan zen, baina beste urte gehientsuenetan normalean oso segundo txikiak izan dira eta uste dut gaur ere, atzo indarra nola dauden ikusita, antzeko zerbait ikus genezakeela. Sailkapenak, gora itzagun sailkapenak atzo, etapa Purito irabazi zuen, Purito Henao eta Nairo Quintana izan ziren etapako horreneko 3 postuetan, eta sailkapen nagusian 3 dira, naiz eta ordena beste baden, Sergio Luis Henao kolombiarra da maillot-horiarekin. Sergio Luis Henao, 2013ko itzulian ere maillot-horiarekin ibili zen, azken egunean erlojupekoan galdu zuen Sergio Luis Henaok maillot-horia. Sailkapenean, 7 segundora Kiakowski, Maika, Escarponi eta Samuel Sánchez daude, eta 10 segundora taldetxo horretan besteak beste Euskaldunik onenak, Jon Izagirre eta Mikel Landa. Xabier Usabiaga, ze espero genezake, gaurko etapa honetatik, ze ikus genezakela iruditzen zaizu, zerbait berezia ikusteko biderik izango te dugu, orain arte izan duguna izan da. Erasoak eta batez ere Nairo Quintanaren erasoak izango direla uste dut. Pentsatzen dut, ibilbideari dagokionez gaur duela berarentzat mendaterik aproposena, bera ez baita erritmo aldaketa oso bortitza duen txirrendularia eta horregatik atzo ezin izan zuen gauza hondirik egin, bihar ere segurazki antzeko arazo izango du, baina gaur iraupen eman ezkero, aurkari imin emateko modukoa da eta uste dut azkeneko igoeran Nairo Quintana izan daitekela gehien saiatu daiteken gizona. 162 kilometroko etapa gora beratsua, etapa menditsua, izua, usartza, azken kilometroetan, tartean Urkaregi, helmuga Arraten, iesaldia egitea asko kosta da, aurreneko kilometroetan 14 laguneko talde bat eginda, talde horretan Eskaik ez du inor sartu, Movistarrek ez du inor sartu, Caja Rural erregeak ez du inor sartu, ez du baimenik izan taldetxoak, eta ondoren eginda, edo ahalegin betean dira behintzat, zuloa egiteko ahalegin betean aurre hartu duten 4 gizon eta tartean Caja Ruraleko gizon bat. Pello Bilbao, jo dezagun errepidera, hor da Alfonso Arroyo lankidea. Alfonso, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi, horixe da Eibarri igarotzen ari gara, 90. Kilometroan, eta zuk esan bezala, etapamenetan, azken kilometroetan zalaparta desentu izan dugu, iesaldia egitea kosta eginda, 17 gizon aurrera joan dira, artean izan da Filip Gilbert, baita Gorka Izagirre eta Liube Bestrare, Gilbert sailkapen nagusian ondoen sailkatuta zegoen zen minutu batera, eta Karabietan gora lanean jarri da Azkai eta bertan bera utzi du iesaldi hori, baina Karabietan gora ere kontrarasoa etorri da, eta orain lasterketa buruan diren 4 gizonek aurrera jo dute. Hor dira, Toni Martin, Pello Bilbao, Roman Jarriko pidizeko txirrindularia eta Canon del Garmineko Tom Danielson. Sailkapen nagusian ondoen dagoena Toni Martina minutu batera, eta minutu batetik gorako aldea dute 4 ieslariek tropelarekiko, eta atzean egun osoan zehar bezala Eskai lanean, Movistarrera ikusigu uneren batean lanean, erritmoa bizitzen, baina azken kilometroetan, Areition gora, lanean ibili da tropelburuan Eskai,
Eta esan bezala, lau gizon dira, lasterketa buruan, Toni Martin, Tom Danielson, Pello Bilbao eta Roman Jarri. Eta errenta minutu terdikoa. Hemen da pelotoi atzetik ikusita, pelotoi handia, 125 lagun abiatu dira gaur. 3 baja izan dira. Keiser ez da abiatu, Kiserrowski ez da abiatu eta Ipont ere ez da abiatu. Aldiz, Talanski, atzo erori eta etapa. Nola edo ala bukatu izan zen estatu batuarra, gaur ere errepidean da. Hortxe dituzu, abiatu ez diren gizonak. 162 kilometroko etapa, goratu saikapen nagusian Maiotoriarekin, Sergio Luisenao. Saikapen nagusian, denbora berean, Purito Rodríguez eta Nairo Quintana. 7 segundora laukote bat. Kiakowski, Samuel Sánchez, Maika eta Mikel Scarponi. Eta talde handi xamar bat, 10 segundora. 73 kilometro etapa bukatzeko. Etapa azkardoa. Eibarren une honetan, lasterketa. Gaur ez atzerapenik, Fermin? Aurreko egunetan ordu erdinguruko atzerapenarekin ibili dira. Gaur justu kontrakoa dugu. Gaur etapa menditxo egiteko, nobai jendea presaka da. Kofidis aurreneko egunean harrapatu zuen iesaldia. Etis Quick Step aurrenekoz, Toni Martin, errojaren kontrako espezialista handiarekin, Toni Martinek 4 etapa garaipen ditu Euskal Herriko itzulian. Pello Bilbao, Kajaruraleko ordezkaria, honen bestez Kajaruraleko laugarrena da urtengo itzulian bere buruaren berri ematen ari dena. Aurrez, Fraile, Karzi eta Amez Txurroka izan dira. Gaur Pello Bilbao, ondo dabil gainera. Pello Bilbao debutaria da Euskal Herriko itzulian. Pello Bilbao iaz, esperientu zen, bere palmaresa urte garaitxu honetan. Amore eta Txanon, udaberri klasikoa irabazita. Gorka Izagirre menderatu zen azken metroetan Pello Bilbao. Gernikarra gaur buruan dugu. Gernikarra saikapen nagusian, denbora galduta dago. Baina errenta ezin gora eraman eta horrela doan erako etapa, hemendik aurrera ez da ba, geldialdirik izango pelotoi horretan. Ibilbide honetan ez dago errenta asko onditzerik. Iesaldi batek, hasieran sortuko iesaldi batek errenta lortzeko 2 gauza behar ditu. Ibilbide gozoa eta pelotoiak hankaltzatzea. Eta kasu honetan, ez bat eta ez beste ez dira. Hemen da burua, Tom Danielson, Kataluniako goltan, poliki bida Tom Danielson, orten garaipenik gabe da, Hardik ez du garaipenik, Pello Bilbao ere ez du orten garaipenik, Toni Martin esan dizugu, itzulian 4 etapa irabaztako dela itzulian, atzo Purito 5. etapa irabazi zuen, 5 irabaztakoen elkartean sartu da honen beste Joaquin Rodríguez, gora ari da egiten rankinean Kataluniarra, eta itxaropentsu dago gainera, itzuliaren amaierari begira une honetan. Iragarkin eta tartetxo bat egingo dugu iragarkin ostean, berehala izango baituzu zuzenean arratetik itzuliko 4. etaparen kontaketarekin. Hemengoaz lasterketa buruarekin, Toni Martin, beroiko ibilera zurrunarekin, mugimendu gutxi bizikleta gainean, Hardik urpilean, Pello Bilbao eta Tom Danielson, zakur zaharra da, ondo zaharra ere. Tom Danielson itzulia hundietako gizona izan zen Espainiako bueltan, igualdiz ere aurreneko 10etan sartutakoa da. Frantziako tur bat ere badu aurreneko 10etan bukatuta estatu batuarrak. Danielsonek 37 urte ditu, eta laukote honetan gazteena etxekoa da, Pello Bilbao. Ipurua futbol zelaia, Izuan gora lasterketa. Eibarren da honen bestez, Euskal Herriko itzulia. 7. urtez jarraian, gutxik egin gabe ailegatuko da Arrateko helmugara. Etxeko lasterketa nagusia. Eta aurten aldaketa bat da ibilbidean, ohiko mendateak dira hauek Usabiaga, baina, orain Izuak etxita.
Kontzagarra gaina egingo dute, bai, luzeagoa da. Ordu garai eta gero lekultzena. Santa Eufemia. Bai, hor beste bi gaintxo, hirugarren mailakoak, erritmoa usteko, eta bueno, beti ere nekea gehiago pilatu egingo dute. Bai, beti izua eta eukaregi lotu izan dute. Kasu honetan buelta ondixo egin beharko dute. Eta bueno, lehen abiadura ipatu duzu Fermin, eta uste dut lehen ikusi dugunak eta orain ikusten ari garenak gero azken kilometroetan eragina egingo duela, izango du eragina. Zeren kontutan hartu behar da gaur abiadura oso bizien atera direla, beraz batetik atzoko esfortzuak errekuperatzeko eta ere pixka bat okerxiago eta bestalde jipoiare handiagoa daramate. Eta orain gainera Movistarrek lasterketa bizkortzeko erabaki hartu du. Horre guztiak zer ekarriko du, lasterketa askoz ere gehiago gogortuko dela. Eta gogortasuna badakigu azken muturrera eramaten denean, onenen artean izaten diren diferentzia txikiak ere zertxoet ikusi egiten direla. Beraz garbi dago, eta lehen nire iragarpena, ustezko iragarpena bentsat bota dut, azken igueran iruditzen zait Nairo Quintana ikusiko dugula gehien bat hemen erasoan. Eta lasterketa gogortzeko intentzio garbi hartu du Movistar taldeak. Diferentziak ere begira zeinen erraz egin duen behera. Hemen sailkapen nagusian aurreratuena Toni Martin da, eta Toni Martinen minutu batzerapena dauka Sergio Luisen aurekiko. Ondoren Tom Danielson da, 4 minutu eta 57 Canon del Garmineko estatu batuarra. 10 minutu terdira dago Pello Bilbao eta 11 minutu eta 20 segundora Hardy. Aldapa gora, aurreneko igoera. Tom Danielsonekin bitxia gertatzen da eta neurri baten erakusten du txirrendularitzak zenbat ezaugarri behar izaten dituen gizon bat txapeldun izateko. Esan nahi du, Tom Danielson izugarri goraipatu izan dute bere balore fisiologikoengatik. Oso txirrendulari ona eta berak profesionaltarako atea zabaltzea ere, han estatu batuetan, Coloradon edo uste dute badela mendate bat, eta han Lance Armstrong berak zuen edo Hamiltonek edo zuen marka hautsi egin zuen Tom Danielsonek. Eta gero, Col de la Madon, Ferrari askotan Monte Carlo inguruan erabili izan duen txirrendularien sasoia neurtzeko erabili izan duen mendate horretan ere, markarik ia honena bera dauka orain dela gutxi Richie Portek aportu zuen. Hori guztia hor dago, baina gero lasterketetan eta batez ere presioa edo lasterketaren beste ezaugarri guztia bereganatu behar direnean Tom Danielsonek, maila handiko gizona izanik, ez du nolabait ere laborategian edo bestela ematen dituen probetan ematen duen mailarik ematen. Tranquiliok, bai. Aurrera, Alfonso. Gurekin dugu Bingen Fernandez, Canon dileko zenaria. Bueno, Bingen, Danielson sartu duzu azkenean iezaldian, zuen intentzioa zindan argi dago. Ba hori, esan duzu modun azkenian, nik uste dut txirrindonek gaur oso indartze atera dilera eta orain arte ez da egin eskapada eta begiratu azkenean sartu dugu hemen. Toni Martin daukagu hemen ez dagoela laguntzen oso ondo dagoela. Egindu gara eta leginduko gara ia zer pasatzen da. Eta galdera, derrigorrezko galdera, nola dago Talanski? Ondo dago, atzo, golpe handia hartu zuen, dana galdu zuen, baina, osasunez ondo dago. Zuentzat ez da izaten ari oso itzuli ona, dana galdu gendun, txirrindulariak atzien geratu ziren berari etxaroteko, eta gero, urrengoko kabidean atzien geratu ziren, eta, ez zuten gero handik aurrera, ez zuten errekuperatu, ez ziren oso ondo azkenengoko antiguako igoera, eta hor galdu zuten aukera guztia. Eskerrik asko, Bingen. Bai. Nagusirako alako ordezkari gabe geratu da Canon del Garmin, atzo Talanski galduta. Hortxe ikusi dugu lehen Talanski, orain lehen eguneko liderra ikusten ari gara, Michael Matthews, eta hor atzean ikusi dugu Michael Kwiatkowski, munduko txapelduna. Pedalkolpe oso harinarekin zikoan, ez dakit lasai antzean doan, edo bestela, mendate luzeetan izan ohi duen arazoa ez ote zaion azaleratzen ari. Mendate honek oraindik ez dauka bera larrian zen ikusitzen dugun mendatetako luzerarik, igotzen hasi berriek dira, eta gaizki baldin badoa, iragarpena nolabait ere pikutara, joango dira berari dago. Kwiatkowski, iaz etapa guztiak 3. bukatu zituen hau izan ezik. Hemen 15. helmugaratu zen. 10 segundo galdu zituen. Arrateko helmugan iazko ekitaldian Michael Kwiatkowski. Horrein ere kokapenez beste favoritoak baina okerrago dabi. Arrazoia denborak, arratek edo itzuak erakutsiko ditu. Baina kokapenez besteak baina okerrago dabi. Hiru geratzen dira, Hardy geratu da ezinean. Kofi isekoa, ez da gauza hauei eusteko, Danielson horten Kataluniako boltan, bi 3 egunetan egin da lasterketa buruan.
3 ihesaldi harrapatu ditu. Eta ihesaldi esker, mendiko sari eraman zuen, Fermin. Azken aurreko etapan ihesaldi erabakigarri izan zen, baina errematea ala Filipek eman zion etapari. Eta azken kolpean Txerneskik menderatu zuen ala Filip. Beror, Pello Bilbao. Pello Bilbao badu bitxikeria bat. Pello Bilbao oso abentura zalea da, eta orain 2 urte polita egin zuen ere neskalagunaren anaiarekin batera Afrika iparraldeko herrialdeak zeharkatzera joan zen mendiz mendi. Eta orduan Euskaltelen bazuen taldekide bat, Erik Txofi, eta harri eta zur utzi zuen ura, bapatean eta kasorik egin gabe bere etxean azaldu, eta ateak kaskasko, eta Pello Bilbao ikusi zuen, eta orduan kontatu zion nola ari zen, negu partean eta hortarako zaletasuna handia du Pello Bilbao, eta Afrika iparraldeko herrialdeak zeharkatu zituen, edo inguru haietan ibili zen abentura bila motxilatxo bat eta mapa eta brujula hartuta. Pello Bilbao iaz beste 2 urterako luzatu zuen bere kontratua, Norvegiako turrean maila eman zuen, 4. bukatu zuen, eta Norvegiako turrean zentzun taldea beste 2 urterako, alegia 2015 eta 2016 urteetarako izango zuela kontratua. Orain Larri, Pello Bilbao, Toni Martin eta Danielson ari dira geratzen buruan. Toni Martin iaz Urdazubiko etapan ihesaldian sartu eta bakarrik helmugaratu zen, azken 11 kilometroak bakarrik egin zituen iaz bakeran. Zentzuen taldekidea eta tartean, Solomoa bi ogitartean ez dela Gorka Izagirre. Gorka Izagirre jantzuten. Izkuik estepeko 2 gizonek. Bizkonti erritmoa jartzen. Hor Toni Martinek hartu du erritmoa bizitzeko erabakia eta arrazoia biztan da. Diferentzia bera egiten hasi da, bestela segurazki alemaniarrak eta estatu batuarrak ere lasaixiago joateko erabakia hartuta izango zuten, baina iaia garondoan sentitu dute pelotoiaren ausko beroa eta horren bestez, beraiek ere ezinbestean diferentziari eutsi nahi baldin badiote, aukera murritzei itxaropenek erantzi nahi baldin badie, lanean gogotsuago hasi beharra etorri zain. Toni Martin alemaniarra, Ton Danielson estatu batuarra. Toni Martin, garinari. Errojonen kontrako espezialista, hain espezialista izateko aldapa gora, bikain moldatzen da. Eta horren lekuko izan ginen iazko Frantziako turrean, Kiakuskiren mesedetan, mendatetan egin zuen lanean Toni Martin. Toni Martinek izan zuen urte bat gainera. Astebeteko itzulietan eta oso ondo bilitzen, eta han mendatetan ere oso ondo biltzen zen. Suitza 2. egina da, Paris-Niza irabazi zuen, Algarve irabazi zuen 2. ere bai, Belgikako itzuliak eta bar, baina igueretan ondo biltzen zela ikusi zuen berak 2005an debuta egin eta gutxira, eta Frantziako turraren aldeko apustu egin zuen, baina mendatetan, hango mendate txarretan, eta han dituen aurkariekin ez zuen mailarik ematen, eta horregatik nik uste dut Frantziako turreko sailkapen nagusia lehiatzeko amets hori alde batera utzi, eta bera benetan espezialista eta naturak eman dizkion doaiak benetan ondo aprobetxatzeko erabaki hartu zuen. Erlojuaren kontrako saioa den aldeko apustu egitea, eta biztan da nire ustez behintzat asmatu egin duela. Urtean zehar jokatzen diren erlojuaren kontrako saio guztietan esango nuke favoritetako bat izaten da, eta asko eta askotan baita munduko txapelketan ere garaipena lortzen du Toni Martin. Urtean Algarreko erlojupekoa irabazta da Toni Martin, eta Toni Martin aldapa gora Usaibiaga gazte zela ikusi genuen Monbantun, Magaratek menderatu zuen, Magaratek turrean lortu zuen garaipena, gizon hau mendean hartuta irabazi zuen. Fermin, eta irudien berak erakusten du Toni Martinek mendatean gora zen maila duen, begira, Ton Danielsoni buruz ari gara. Kataluniako boltan berriki mendiko sari irabazi du, baina mendiko sari irabazi daiteke eskalatzaile fin-finara izan gabe, baina lehen esan dugu. Bailen edo Koloradon marka jarritako gizona dela, kronegoretan espezialista petoa da. Eta Ton Danielson ezertan nabarmendu izan baldin bada Espainiako bueltan eta Frantziako turrean ere aurrenuk 10etan sailkatu zenean, mendatetan ondo bitzeri esker sailkatu zen hain ondo. Eta orain zer da? Eta Toni Martinek lepoa bihurrituz darama izuan gora. Beraz, horrek ere erakusten du Toni Martinek nahi duenean igueretan, era honetako igueretan mintzat nolako maila du.
munduko txapelketa, behin hori dagoetan irabazia da Toni Martin. Wiggins izan zuen aurretik munduko txapelketan. Hartu dute Martinagarako bidea, izuako pankartan dira laster Toni Martin eta Tom Danielson, une txarra pasadu Tom Danielsonek, gorpilean sartu zaio berez ere Toni Martini. Manolo Saiz, errepide bazterrean hor. Garai batean 11 taldeko zuzendari entzutetsua. Gero Puerto Aferean ankora pilatuta izan zena. Eta orain, bake taldeko, bake afizionatu taldeko, txirrindularien prestatzailea da Manolo Saiz kantaurrean. Manolo Saiz, aipatu duzu zuen bide bazterrean dagoela, baina azken egun hauetan ere, eta gaur ere orain isuan hemen gaina dikuzugu, matxin, itzulia jarraitzen ari da, orain ezik zen ari da lanean, etorkizunean diko txirrindulariak behatzen ari da orain, basauriarra, ez dizkuik iztepen eta atzore ikusi genuen dago. Josean Fernandez matxin. Hortxe, Josean Fernandez. Urpotoak banatzen, Toni Martinen zaintzeuen. Alfonso gaipatu, Alfonso Arroyo gaipatu eta iruditan ikusi. Dana bat izan da. Bizkonti hemen, errimo hartzen. Iguera guztia dara Bizkontik aurrean. Eta errimoa gogortzeko erabakia hartua dauka Movistarre. Beraz, euren intentzioa da, Nairo Quintana gero bigarren igoeran hemen erritmo aldaketak egitea eta haiei iraupen ematea. Bizkonti Kirilenka, David López, pelotoi buruan, izuan. Mailako igoera. Urrengo igoera gogoratu. Orontzu gara izango dutela. Zagarri gana, nahi duzuen bezala. Urrengoa berriz Lekoiz gana. Santa Eufemia. Egaten izan batez. Bina izan dituzte, gutxienen. Gasteizko etapa irabazi zuen Fabio Feline, estu eta larri. Minutu batu ditu nahi gabe, Giovanni Visconti. Minutu eta hogei, ez dago baimenik. Ez dago baimenik eta unezkero ez da izango gaur baimenik. Iesaldiaren. Hardy harrapatu dute, buruan Toni Martin eta Tom Danielson. Ikimatatzerago Pello Bilbao. Gernikarra ere Larri harrapatuta zuten izango. Segurazki tartzean oraindik minutu eta 20 segunduko atzerapena izan dute eta ez dut uste hainbeste galduko zuen Pello Bilbao. Baina behar du bai. Eta orain hauek ibilbide hobesiagoa dute diferentzia zertxoa eta hunditzeko, baina alare ibilbide gaitza dago. Hirugarren mailako beste bi mendate, ordekan Toni Martinen doai bikainoiei zuku ateratzeko ordeka apartekorik ez dute topatuko, eta gainera beste arazoa daukate. Gero berriro, arratera igo beharra dagoela eta horrek eskatzen du ezinbestean indarrak ondo kudeatu behar direla. Orain Toni Martinek itxu joko balu gero indarriz pirik gabe geldituko litzateke amaierarako, atzeko egoran izango litzateke Tom Danielson, beraz indar zipitzi gabe gero hemen diferentzia horri eustea zinezkoa da. Beraz, arazo asko dituzte bi txirrendulari hauek abiatu duten abentura horri amaiera, beraiek amesten duten amaiera jartzeko. Fermin, aurrera, Sancho. Isuan behera, lasterketa buruan Danielson eta Toni Martin aipatu duzu eta 12 segundora atzetik bat egin nahian Pello Bilbao. Beraz, sartzeko aukeran da Gernikarra. Orain ikusi egin beharko dugu pelotoian ardura nork hartzen duen, Movistarrak jarraitzen duen edo Skyk, baina kontua da batek edo besteek azken batean erritmoari fundamentu zeutsiko diotela eta diferentzia kaso zertxo bait gizenduko da, aurrekoek gehiago arriskatuko dutelako eta atzean bajan eta edanerako patxada pixka bat izan dezaketelako, baina uste dut pelotoiak epaia bota duela eta epai hori da oraingoz behintzat lasterketa gogortzea, gero hartara favorito nagusiek gizonik indartsuenek elkarren arteko mokoka hortatik zuku gehiago ateratzeko, bestela historiak erakusten du orain arte, azken 6 urteetan arrateko igorrenetan oso diferentzia txikiak izan dira, kasu askotan dozen erditik gora ere elkarrekin ailegatu izan dira, eta hori gertatuko balitz Nairo Quintanak nere ustez ibilbideak eskaintzen dion aukerarik onena galdu egingo luke eta horregatik uste dut Movistarrek temati jarraituko duela lasterketa gogortzeko intentzioarek. Bai, lakideok, eta orain tropela minutu eta 31 segundora isua jaisten
tropel buruan, zuek ezan bezala, Giovanni Visconti. Eta lasterketa buruan Martin eta Danielson. Pello Bilbao oraindik ez da geri, ez du aparte behar gernikarrak. Toni Martin gogoratu ia Zurdazubiko etapan, iesaldian sartu eta garaile izan genuela Nafarroko etapa irabazi zuen iaz Toni Martinek, eta Toni Martinek hori ere badu, pentsa, hain espezialista izan da erlojuaren kontra, zenbat iesaldia harrapatzen duen. Kantxelara daukagu, parean jartzeko modukoa, eta kantxelarak ez duera honetara inoiz korritu. Egia da bestalde kantxelarak bestera bateko egutiak, egin izan dituela, arbietako klasikoak izan direla kantxelararen aukeran, Toni Martinen aukeran, inoiz ez da arbietako klasikorik izan. Hori da. Eta itzuli handietan parte hartu izan dutenean gainera, kantxelarak ere baditu Frantziako turren garaipenak, baina oso garaipen desberdinak dira. Normalean, talde txikietan, edo helmugatik gertu erasoako eta erlojoren kontrako saioan duen bertute hori balietuta lortzen ditu garaipenak. Eta Toni Martinek hori ere ez du egin izan, baina zergatik horrek ere badu bere esplikazioa. Alde batetik behar bada erritmo aldaketa gogorrik eta ez dauka, eta bestetik bere taldean beti esprintera handiren bat egon izan da. Lehenago Mark Cavendish eta orain ere bai. Beraz, Toni Martinek beti Mark Cavendishen trenoan helmugatik gertu oso eginal garrantzitsuak egin izan ditu eta horrek mugatzen du neurri batean berak bere buruarentzat lanean jardutea. Toni Martinek beste lotura bat ere badauka, zoritxarreko lotura bat, Euskal Herriko itzuliarekin. Oñatin amaitu zen urtean esaterako, errojupekoa, Sambo irabazi zuen, 7 segundora geratu zen Toni Martin etxera itzuli eta istripua izan zuen, frantzian izela, etxe inguruan, Toni Martin Suitzan bizi da, auto bate jota hankazora joan zen Toni Martin, konortea galduta eraman zuten eri etxera, ezkerraldeko masaila, matraile zurra, betondoa, homoplatoa eta besoa hautsi zituen. Eroriko larriak Toni Martin, hori 2012ko itzulia bukatuta izan zuen Toni Martinek. Hor da Pello Bilbao. Buruaren bila berriz ere. Ahalegin betean Pello Bilbao, Caja Rural Erregeako Bizkaitarra. Pello Bilbao, iaz Amorebi eta Etxanon udaberriko klasiko irabazi zuen. Oso maila politean dabilen gizona da Pello Bilbao. Lizarran 10. sailkatu zen, denboraldi hasieran ere postu politak egina da. Eta orain sartzea lortuta ere lanak izango ditu hurrengo aldapan, hauei eusten. Eta sartzeko ere komeriak orain arte sartu ez bada Fermin. Orain, asko ez, baina zelaigunera ailegatuko dira eta zelaigune horretan teorian bikote honek lan hobea egin lezake. Alde batetik bidirelako eta bestetik batez ere edo batipat Toni Martin hor dagoelako. Jaitxieran, berak hobeto ezagutzen duenez gehiago arriskatu eta teknika ona izan ezkero aurrekoen gana gerturatzeko aukera hortzeukan bikainazkoa, baina jaitxiera handienean bat egin ez baldin badu uste dut ordeka inguru horretan segurazki zailago izango duela, non eta zaldi horren errelebo gartza ez dituen. Toni Martin eta Tom Danielson. Minutu eta erdi pasatxo buruaren zat. Aurreko guretako kontot izan gaurko etapan. Gogoratu aurreneko ordubetea beroa izan dela oso. 55 kilometro eta 500 metro egin dituzte. Eta azkenan asentzio 36 kilometro nahi duten, Asentzio gero. Heldu egiten dio, Fermin. Nahi baino gehiago. Hei, lakideok. Aurrera, Alfonso. Geratzen ari dena eta atzen geratu dena, hankaltza duena, diru dineztaket. Aztenako reintara mae. Reintara mae ondo kokatu da zegoen, 10 segundora geritzen talde txontzegoen. Estoniarra. Altxa behar retorreko utzaio, zineak olako bat. Gogorakoan atzen gelditu baldin bada, zetiru itzen, norbera bere kabuz, berak erabakita, gelditzen denik arraten gora, lasterketaren jokoan sartuta dagoenean. Hor dugu bine bitartean Pello Bilbao, 2011an pasatzen profesionaletara Pello, Orbearekin pasatzen, baina 2011an Euskadiko maiota ere jantzi zuen Pello Bilbao. 2012 eta 2013 urteak Euskadirekin egin zituen, eta iazti Caja Ruralekoarekin da.
76an, 14. posten zelkatu zen, denboraldi hasiera polita egin zen Pello dira. Iaz ere denboraldi polita egin zen. Burgosen eta aurreneko 10etan zelkatu zen, 6. Burgosen. Getxon podiumean, 3. Norvegian ere bai, Fermin. Norvegian 7. esan dugu, Norvegiako postuari esker, Tejerruale beste 2 urterako luzatu zela kontratua. Ero Frantzian, Gebodango turrean ere, aurreneko 10etan zen, 7. Eta denboraldia hasiera izan oiden Marseillasan, 7. Era, postu hon asko pilatu zen atzo, iaz, Pello Bilbaok. Erorikoa bi erori dira, Aiameko 71 zenbakia Jeron Kopel, eta Berona, bai, erorikoa, Etxebarrian bertan, eta mina doka eskuin ukalondoan odola doka Jeron Kopelek, haienak ari da, errazika, horrobak ari da Frantziarrak, eskurako kolpea hartu du, Carlos Berona zutik dago, ezina altzatore egin. Eta medikoen zain dago Aiameko zerrindularia. Eta kontua hanka ezina mugitu egin. Ez da egunik, erorikotik gabe, ez da egunik, zoritxarrez. Esan alderte horretatik aurtengo Euskal Herriko itzulia zortzea handirik gabe doa. Eta atzo ere alako tirabira batzuk eta gorabera batzuk izan ziren, Antioko lehendabiziko igoran, txirrendulari asko gehiegi hanka lurrera bota behar da gertatu ziren eta uste dut irudi hori lotxagarria izan zela. Hor, azken batean jende pila handia inguratzen da eta horrelako mendate pikoetan txirrendulari batek pelotoi erdian hanka botatzea nahikoa da, enbutu erabat itxi, etena sortu eta berez mendatea ondo igoko luketen txirrendulariek ere atzean gelditzeko eta uste dut hor batzuek aserre handi xamarra zutela. Gogoan handu zuzadeaga, 2011ko igoeran alako zintetxo bat edo jarri zuten, bai, jarri zuten, nik ez dut gogoan eta gaur... Zintaz bada esiak edo zerbait jarri beharra dagoela. Hor, irten bidea ez da erraza eta kanpotik errazago ikusten eta egiten ditugu kritikak, baina uste dut zerbait aztertu beharra dagoela bizikleta, ziklismoa bizikleta gainen ibiltzeko delako. Eta mendate pikoen aldekoa naiz, baina txirrendularien, ez dut esango hor, segurtasuna bermatuta ez dagoenik, baina txirrendulariek bizikleta gainean aldapak igotzea bintzat horrek bermatuta beharko luke, eta hori bermatzea espaldin bada, beste irtenbidere bat hartu beharko da, beste aldapa batzuk sartu beharko dira. Zeren atzoko ikuskizuna, bigarrengo igoeran zoragarria izan zen, bigarrengoan ez zen inolako arazorik izan, baina aurrenekoan bai, beraz, aurrenekoan ere, bigarrengoan izan zen ikuskizuna dago ziurtatu beharra. Nola, hor hasten dira arazoak. Eta hor uste dut, jende kopurua neurri batean mugatu beharra dagoela, jendea esi artean jarri beharra dagoela, eta gero auto eta moto festa ere izugarri izaten da, motoak gelditu ziren, autoak gelditu ziren, eta haiek ere enbarazu handi egiten dute, beraz, edo auto netroak bidali, edo autoa beste nonbait itxaron eta postez leku finkoa jarri gurpilen bat edo zulaturen bat izaten baldin bada, hori aztertu egin beharko da, orain hemen bat-batean botatakoak batzuk tajuzkoak izan daitezke, bestiak zentzugabeak izan daitezke, baina uste dut, lehendabiziko igoran ikusitako irudiark niri behintzat pena mantzidan, txirrendulariek euren ahalegina behar bezala ezin izan zutelako erakutsi, eta pena antolatzaileek ere horrelakorik merezi zutelako. Antolatzaileek edo itzuliak esan nahi. 2011ko igoran ere batzuk hanka bota behar izan zuten, eta baina hanka bota ezkero, atzekoek derrigorren dokete bota beharra, baina atzoko handia izan zen. Eta gaur bezan, han izan ziren batzuk, esan aipatu digute, nola ez zuten atzo esia jarri, 2011an esia jarri zutenean, eta nahi neuk ez dut gogoan. Orduan esirik izan zen. Eta aian ari izan zen, eta aian dago, berriro arriskua, berriro aian dago arriskua. Aian jarri zituzten, esiak eta zinta batzuk. Eta hor uste dut, zale bakoitzak ere, hor bero-beroan eta goiz osoa txirrendularen zain egon eta gero buruz jokatzea ez da beti erraza izaten, baina uste dut zale bakoitzak norberari dagokien erantzunkizunak hartu behar dituela, txirrendulariei bidea behintzat liberezteko. Txaloak gustagarriak dira,
Animo oiuak ere gustagarriak dira, baina batez ere txirrendulariak eskertzen duena da, nahikoa bide izatea estu eta larri dabilenean. Eta horretan, ez antolatzaile, ez ertzain eta ez esi. Norberak ere zintzo jokatzeko almena badaukagu eta hori ere uste dut, zale bakoitzari eskatu behar zain. Etapa Markina Semeinen, iazituli amaitu zen leku berean pelotoia, hemen lasterketa buruarekin bat egiteko ahaleginean Pello Bilbao, bi hauek hitz egiten ari dira, Tom Danielson eta Tony Martin dira bi hauek. Estatu Batuarrak 37 urte ditu, 30 beteko ditu atorren hilean Tony Martinek, garaipenez ondo osatua dago Tony Martin, erlojoren kontrako munduko espezialistari onenetakoa da Tony Martin. Tom Danielsonek aldiz bere azken garaipenak Estatu Batuetan lortutakoak ditu, gaur gogoratu 3 estila abiatu direnen artean, bik utzi dute itzulia. Kevin Retza, fransedekoa, eta Yi Chen, txinatarra. Berotoi buruan Sky eta Movistar, igoeran Movistar izan da, orain izu atzean utzita Skyko gizonak, helmugarako 51 kilometro, izuan Tony Martin, Danielson, Pello Bilbao, Visconti Kirilenka eta David López. Horientza izan dira puntuak. Mendiko maiotarekin gogoratu Omar Fraile dugula. Omar Frailek atzo errekuperatu zuen maiota, ezperan ametxe kendu zion eta atzo berriz ere bera jantzin zuen, Zumarragan etapa amaituta. Zuen. Movistarreko manager nagusia. Aginduak zuzenean ematen. Skyk hartu du berriro ardura, eta horregatik Skyk hainbesteko nunbait gogorik ez daukala esterketa ikeragarri gogortzeko, diferentziak gora egin du, baina igoeretan uste dut berriro, batez ere, arraterako azken igoera honetan berriro Movistarrek hartuko duela. 2 minututik gora errenta gora egin du. Gehien bat hauen erritmoa moteldu delako. Hor Xabier Zandio buruan eta Xabier Zandioren pedal kolpea garapenez luze xamarra, baina kadentziaz baku xamarra zen, eta horregatik uste dut lehen ez bezalako patxada antzematen zaiola orain pelotoiari. Horrentzi sartu da buru azkenan 50 kilometroetan. Hor Pello. Tantxarra geratu zaio Pello hori. Hor bakarrik tartean berotu ondia hartuta nahiagatuko da burura. Sartzekotan jaitxieran sartu da zuen. Aurrera, Alfonso. Lideraren zuzenariarekin gaude, Nicola Portalekin. Bueno, buenas tardes, Nicola. Hoy toca defender el maillot amarillo en Arrate. Bueno, buenos días. Por el momento todo va bien. El equipo está haciendo un trabajo súper bueno, todo está en control. Y sí, vamos a intentar defender, ¿no? Estamos a defender ahora y va a estar una etapa muy disputada, seguro. Y pienso que va a estar en el próximo kilómetro puesto los Katusha, Movistar, puede ser a apretar un poco más y vamos a ver. Habrá que cuidar de cerca a Quintana, ¿no? Sí, a Nairo, a Purito y bueno, va a haber también Katowski, que ayer no le veo súper bien, pero creo que es más por el tema de su plaza. Valor, bueno, no sé, nunca se sabe, pero los dos más peligrosos sí, son seguro que son Nairo y Purito. Es una buena noticia que Nau esté en buena forma y de líder, ¿no? Sí, y más que todo, ¿sabes? Donde él ha hecho un año muy complicado y es un poco, bueno, es muy bien, ¿no? Que vuelve aquí, siempre huele algo especial para él, con el maillot amarillo, 2 años antes tenía también el maillot amarillo y, bueno, es súper bien. Gracias. De nada. Nicola Portal, ziklista hoia, que es de Parnien ibitakoa, besteak beste. Esan bezala helmugarako 50 kilometro, urrengo igoera Orontzugara izango dute. Orontzugara, alegia Ziortza Bolibar eta Munitior artean dagoen mendazea. 53 geratuko zaizkie. Urrengo aldapatik, buruan Danielson eta Tony Martin, minutu erdira Pello Bilbao, 2 minutu eta 20 segundura pelotoia, eta gu iragarkitara, iragarkinoskan jarraituko dugu itzuliko laugarren etaparekin.
Itzuliko laugarren etapa, Arrateko etapa dago jokuan, Elmugarako 47 kilometro. Ziortza Bolibartik, orain, Orontzu garai igoko dute, Orontzu garai edo Gontza garai gana. Itzuliak gaurkoa, 5. igoera izango du. Aurrenekoz 86an igozuen itzuliak mendate hau. Ligue Leblanc Frantziaga izan zen buruan, Urna berriz, Paco Lara, Inigo Landaruza izan zen lasterketa buruan 2008an, Luis León Sánchez, Iaz, eta aurten abantaila bi hauek dute, Tony Martin eta Danielson lasterketa buruan, sailkapen nagusian, Tony Martin, Henao lideraren gandik minutu batera dago, Tom Danielson berriz, 4 minutu eta 57 segundora, Tony Martinek Kiakowski diu, Michal Kiakowski poloniara sailkapen nagusian ondo kokatua, 10 segundora, aldiz Canon del Germinek ez dauka inor, sailkapen nagusia lehiatzeko egokieran aurreratuena Davide Formolo da, Formolo italiar gaztea eta ia 2 minutura dago Formolo. 2 erdiko errentarekin, honek esan nahi du, iesaldiak gaur alde izan duen tarterik handiena orantxe harrapatu duela. Eta pelotoi buruan, hemen dira eskaiko gizonak, hor da David López, hemen da liderra Sergio Luis Henao 2013ko ekitaldian bezala mailotoriarekin Sergio Luis Henao, lehenen izan ditugu, 3 aldiz Arraten mailotoriarekin izan dakoa, gero azken sailkapenean buru izana dela, konta horrek hori bitan lortu zuen, alegia Arratetik mailotoriarekin irten eta gero itzulia irabazi, eta hori egin zuen bestean, Nairo Quintana, Samuel Sánchez izan zen. Nairo Quintanak hemen etapa irabazi zuen, baina Henaok eutxi egin zion mailotoriari, eta errojupekoan galdu zuen Beasainen Sergio Luis Henaok mailotoria. Atzen gelditzen ikusi dugu hor bestalde Xabier Zandio, beraz, ark egin beharreko lanak gaur, hasieratik kilometro askotan aritu da lanean, eta orain nekeak jota atzen gelditu da. Siutxugari da pelotoi buruan lanean, eta bere gurpilean Mikel Nieve dago, eta horrek adierazten du Mikel Nieve ez dagoela ondo. Mikel Nieve alergiekin dabil, berarekin hitz egin dugu eta alergia jota dabil, atzo hobeto esiago bilitzen, dena biziko eguna izan zuen batez ere txarra, atzo atzerapen askorik ere ez zuen izan, bere mailarik onenetik gertusiago behintzat ibili zen, baina alergiekin dabil eta arnasa hartzeko eta arazo ditu eta horren bestez ikusten dugunez, berez talde horretako lider izan behar zuenak orain morrontza lanean hartu beharko du, baina egoeretan lan ona egin dezake Mikel Nievek. Berriro orain Movistar, Igor Anton jarri da, beraz, lasterketa berriro gogortzeko intentzio hartu du Eusebio Unzue. Horien bitartean lehen aieneka ikusi dugun Jeron Kopel, erretiratu egin da. Ian beraz, bat gutxiagorekin, lehendik 2 baja bazituen, Ianek Kopelena orain. Hemen Arraten Iaz, Poelsek irabazi zuen, Poels eskain da, ez da ordea, itzuliko pelotoian, Outer Poels, erberetarra. Ondorengo postuetan, segundo batera, Valverde eta Samuel elmugaratu ziren. Samuel hemen 3 aldiz irabazitakoa da, 3 garaipen lortu zituen Samuelek jarraian. Iaz detzen irabazi, baina irabaztear izan zen Iaz ere Samuel. 3. postuan elmugaratuta, zamezala, segundo batera, gero talde txobasatu zen Iaz, 3 segundora, hortzi Daniel Slakter, Morema, Mikel Landa, Perot, Van Garderen, Pinot, Espilak, denak itzulian dabiltzanak, Mob, Evans eta Kunego izan ziren, eta kontador, jakina, 3 segundora elmugaratu zen talde txoan, Kiakowski, esan dizuegu, Iaz, etapa guztietan, Arratekoan izan, ez 3. izan zela, Arraten 10 segundora elmugaratu zen, 15. postua. Eta Kiakowskiren atzetik Iaz hemen, Mikel Nieve izan zen, 26 segundora. Gero beste taldetxo bat, 52 segundora, Simon Yates, sailkapen nagusian ondo dabilen gaztea, hortzire baita Van den Broek, hortzen Roland, 51 segundora esaterako Villermoz, Txerneski eta Hessing izan ziren Iaz, Pello Bilbao, aurrekoak harrapatu ezin da Pello Bilbao, ez zerurako eta ez infernurako gelditu da Rizarrakoa.
etxieran harrapatu ez dituenez, esan dugu lehen gero ordekan lantzaileago izango zuela. Eskonti berriro, bero de buruan. Orontzu gara, jari dire gotzen. Eskalat egin da orain. Atzean. Lehen Xabier Zandio nola, alaxe orain igorantza. Matius, Terrestra, zuren egizaneko bi protagonista. Atuarte, Maiotoriarekin ibilitzen Australiarra. Eta atzo, iesaldian urrutien ailegatu zen abestea, Herberetarra. 3 kilometro terdira, Eitzagan gora harrapatu zuten Restra. Bai. Eitzako azken igoeran, aurrera, Alfonso. Por aquí no José Luis Arreta. Bueno, José Luis, has puesto al equipo a trabajar. Sí, bueno, la verdad es que hay que colaborar un poco, ¿no?, con Sky, que al final para intentar tener ahí la carrera en Arrate de cerca, y con un hombre como Tony Martin, pues tampoco te puedes fiar, ¿no? Ha llegado Arrate y todas las miradas puestas en Quintana. Sí, la verdad es que un escalador como él, en una subida que él conoce, que ya ganó hace 2 años, pues la verdad es que la gente es normal que esté un poco pendiente de él. Una buena ocasión para que tengáis la Itzulia, bueno, en la mano no, pero bueno, quería ganarla. No, al final es un poco, se repite un poco hasta los mismos protagonistas, ¿no?, de hace 2 años, con Sergio, con Purito, con Airo, o sea, un poco estamos en casi el mismo escenario. Vale, eskerrik asko, José Luis. Agur, gracias. Pelotoiak harrapatu du, begibiztan bitartean, Pello Bilbao, lasterketa buru aldapa bera. Orontzu garaiko mendate pankartaren bila bien bitartean, Pello Bilbao eguneko iesaldi harrapatuta, iesaldiko indartxoenei eutxi ezin da ordea. Tom Danielson eta Tony Martin. Lehen ikusi dugu moduan, Movistarrek beste bizitasun bat ematen dio tropelari. Movistar jarri eta lehen ia minutu batera jandute diferentzia, orain 2 minutu eta erditik, bira, minutu erdia, airean jandie. Movistarrek lanerako gizuma gutxiago izango du orain, Igor Anton atzean geratu baita, Michael Matthewsekin batera, aldapa gora, atzean geratu da Galakostarra. Ulisi ikusi dugu, atzean gelditzen. Diego Ulisi hemen debuta egiten ari den txirrendularia zigorra beteta gero. Amprek Rui Costa du, Rui Costa. 6 segundora dago, gainerako guztiak atxertu dauzka. Azterketan gutxi ari da agertzen, Rui Costa. Gutxi. Ez dago postuz eta gaizki, baina lasterketari ezer gutxi eman dio, Rui Costa denerako. Baina lehen urtean askoz ere okerrago ibilitzen eta ez dirudi Suitzako itzuliarekin bezain ezkontza edo lotura bikaina duenik Euskal Herriko itzuliarekin Rui Costa. José Luis Arretak Purito aipatu du 2013an eta Portez. Hori nintzen begira, Purito elako gogoan eta Purito getzuen itzulirik egin. 2013an. Okerrak zuketan ibakarrik erraltu gara, perme. Okerrak mundu guztia egiten ditu. Bauta? Batzuk beste batzuk baino gehiago, hala? Gehiago, abitzen gara. Egiteko ere. Dabilen ari gertan zaio, Aldapa bera orain, abiadura hundian, errepide hona, Orontzu garain. Dekoiz gana, urrengo igora, Santa Eufemia. Eufemia, Aulesti eta Markina Semein artean. Zazpi mendate denera, 162 kilometroko etapa, Arrateko helmuga jokuan. Emanaldiaren hasieran esan dizuegu eta berriro esango dizuegu Arraten oso segundo gutxi izan direla azken urteotan, favorito nagusien artean. Etapak duen zailtasunerako, etapak hainbeste mendate izan da, Arratek berak duen gogortasunarekin eta marka da gero. Ez da tarterik izaten helmuga honetan. Hor uste dut bi ezaugarri nazten direla. Bestea, mendate pankarta, helmugatik aparte samar geratzen da, 2 kilometro pasa daude. Mendatea gainditu eta helmuga harrapatu bitartean, eta horrek uste dut zer esan handia duela azken emaitzetan.
aipatu nahi dituen bi ezaugarrietan bat hori zen. Ez dela gain-gainean amaitzen eta askotan, gainean segundu batzuk izaten dituenak gero, helmugara bitartean ia 3 kilometro dauzkanez eta eman beharreko jetxira denez, eta askotan akordiorik ez da izaten nabarmentzen diren gizonen artean, atzeko bat egiten dute eta horrek, gutxienez, dozena erdi bat edo dozena bat txirrendulari elkarrekin helmugara arazten ditugu. Eta beste ezaugarria da, goi mailako lasterketa denez, lasterketaren leian ibiltzen diren gizonen arteko ezaugarriak ere oso antzekoak direla. Bai maila fisikoa eta bai sasoi puntua, beraz, maila desberdintasuna ikusteko hori baino gogortasun gehiago behar. Sky eta Movistar eta Sky pelotoiak idatuz. Sky baja bat izan du, Ben Swiftena, aste honetan. Ustekabeko baja, hain ondo zetorrela eta azkenean ez da ezertarako gai izan Ben Swift. Atzo berak bere Facebookeko atarian idatzi zuen irakurri nuen, eta aurreko 2 egunetan nekeak jota egon zela, ez zuela inondik inor esfortzurik errekuperatzen, eta erabakirik onena etxera joatea zela, eta egun batzuetan errekuperatzen den. Orain helburu garrantzitsuagoak ere badituela aurretik, eta haietan ondo jarduteko, beste Kaliforniako itzulia, eta haietan ondo ibitzeko errekuperatu beharra daukala, eta ez zeukala ez buru dezankarik horrela jarritzea lasterketa gogor honetan, eta etxera joateko erabaki hartu zuen, berak taldearekin adostuta. Eta Kaliforniako itzulia ipatuta, Kaliforniako turra izango da, Garmineko Tom Danielson ere, zalea baita, hango egutegian emaitza honak ari da lortzen azken urteotan, Europan dabil errentxamar Tom Danielson, itzule hundietako izan da Tom Danielson, bere azken garaipenak Utahko turrean lortutako ditu, igotzaileuna, gora bera hundiak izan dituena ordea. Bi aldiz izan da 3. Kaliforniako itzulian Tom Danielson. Movistar osorik da, Movistar abietzeko 8 gizonekin da, itzuliko 4. etapa honetan. Eta etapa gortzen ari dira hasieratik gainera, bai Movistar ala Sky, ala komenizaie, batari zein besteari. Indartsuenari komeni izaten zaio eta bakoitzak gusteko du gizonek indartsuena berak daukala bere taldea. Batez ere Movistarrek esango nuke, lehen diferentzietan eta hori ere ikusi da. Movistarrek erritmoa gogortu egiten du buruari heltzen dionean. Sky taldeak halako kezkarik ere ez dauka eta lasterketa ondo darama, ihes egin gabe eta momentu onarekin, baina inori lepo askorik bihurritu gabe. Uste du lasterketa benetan gogortzeko intentzioa Movistarrek erakutsi dela orain arte gehien bat behintzat. Eta hortik pentsatzen dut, beraiek uste dutela hori dela, Nairo Quintana nabarmentzeko bidea. Gizonek indartsuena, errazen horrela nagusten baita. Esfortzua oso muturrera eraman da. Gozo eraman ezkero, arazo handiegoak izaten dira. Eta aurrean, Esteban Toni Martin, etapa gogorra eta Alemaniarra aurrean, eta eusten, maila ematen, Toni Martinek, Xabiaga esan dugu lehen ze doain dituen, iesalietan bezala etxe, itzulia hundietako sailkapenetan ere izan du protagonismoa, iazko Suitzako turra datorki gogora, aurreneko egunean errojupekoan maillot horia jantzi eta azkeneko etapan kendu zioten. Eta azkenean, oso azkenean. 45 kilometrora, Rui Costa, Morema eta hauek ia lasterketa lehertzen hasi zirenean, orduan geratu zen Toni Martin taldetik kanpora. Kosta zitzaien uzkaltzea. Atzeratu zen eta denbora luzean joan zen, elastiko horiari eutxiz, ariketa lehertzen. Bakarrik zen, Fermin, inor gabe. Buru naukazu, bai. Jauna, bakarrik zen. Eta eutxi egin zion puska batean ariketa lehertu zen eta kitxo antxe amaitu zen. Baina egoskor eutxi zion elastiko horiari. Barruari itxatxi eta eraman nahi zuen. Rui Costak irabazi zuen berriz beste behin Suitzan. Rui Costak itzule hasi zenean, aipatu benen Usabiaga baduela abildade beretzi bat astebeteko probetan onenen inguruan ibiltzeko, baina itzulean ez duela inoiz lortu eta aurten ere ez dakit ba. Paris nizanan oso maila hona ematen du Rui Costak, Suitzan, zer esanik, azken 3 urteak irabazi ditu Suitzan, Euskal Herrian ez du horrela asmatzen.
orain bi urte, Teidetik jaitsi barritan ligatu zen Euskal Herrira, kontzentrazio handia egin eta gero, apote egintzun aurreneko etapan. Eta bitxia da, tarteko probetan, oso mailan ematen du. Paris-Nizan lehen urtean ere, bigarren postuan sailkatu zen, eta gero Romandian, hirugarren, eta tartean dago Euskal Herriko itzulia, beraz, sasoialdi onarekin harrapatu zuen, baina lehen urteko uste dut, berti xemarrera izan zela. Berak izandako arazoak, eta nonbait altueran egindako entrenamentuak gehiegi jipoitu zioten gorputza, eta onuntzea etzen behintzate puntu-puntuen etorri ez da gutxiagorik. Bizkaiko errepidetan dabil, itzuliko laugarren etapa, Arrateko etapa, 162 kilometro. Ordua da eta 10ean abiatu da, 135 lagun izan dira gaur. Horria sinatu dutenak, goratu, etapak, jada, baja batzu izan dituela, azkena Kopelena. Bai, lankideok. Aurrera, Alfonso. Eta atzetik tropelean sartu nahian, zulatu izan eta gero, beste hiru taldekidekin, Esteban Chávez aurikako kolombiarra, jaitxiran zulatu izan du, eta Albazeni eta Wendy Namaziusekin batera tropelean sartu nahi du, Chávezek, eta beraiekin batera Igor Anton Movistarreko txirrindularia. Igor Anton lanerako dago aurreneko egunetik gainera. Hemen Cardoso. Aldar txikia. Kajarrurarekin ibilitakoa. Igotzailea. Aldapa gora berriz ere Danielson eta Toni Martin. Toni Martin pedalkope harinarekin. Nola datu den txirrindularitza horretan, eta hor uste dut ekarpenik handiena Lance Armstrongek egin zuela. Hau bestelakoarekin ikusi izan dugu. Hau normalean ordekan, erlojoaren kontra oso luzearekin, eta igoeretan ibiltzen da oso harinarekin. Nonbait, igoeretan ez ditu giharrak kastigatu nahi izaten. Baina gaur egun, oro har esan daiteke mundu guztiak, Mundu guztiak askoz ere garapen harinagoak kadentzia handiagoarekin igotzen dituela aldapak eta ordekan ere ala ibiltzen dela. Joera hori da, hasi junior mailatik eta batipat profesionaletan behintzat, lasterketarik gehienak maila horretan ikusten ditugu, baina garai batekin alderatuta esango nuke, kadentzia nabarmen igo dela txirrindulari profesionalak. Gontxar eta hauek garratibatu ziren usabera. Ura izango zen. Ura eta bestea Luka gelditzen beste bat. Gontxarrena behintzat. Gontxarrena ikaragarria. Gontxarrena zen gainera erlojoren kontra, teoria guztiak pikutara bidaltzeko modukoa. Kadentziari zegokiona, teknikari zegokiona, aerodinamikari zegokiona. Gaur egun pentsa, aerodinamika aztertzen hasten garenean, nolabait ere edozein oztopotxok sortzen dituen turbulentziak eta aipatzen ditugu, haren burukada, mugimendu eta turbulentziak ez? Turbo sortuko zuten behar bada eta horregatik ibiliko zen azker, baina teknikoki, aerodinamikoki, bai gizon aldrebesa, baina ze indar zeukan. Eragingarri aurrea. Nola ala ibiltzeko, ze indar zeukan, Sergei Gontxarrek. Eta atzean, Michael Matthewsek bere taldekide Chávez hartu eta gero, berotua hartu eta gero, atzean geratu taldear. Ari da, Michael Matthews Australiarra, Euskal Herriko itzuliko lehen liderra izan zena. Chávez eta Simon Yates, gaztea dauzka horikak ora esakapen nagusirako. 10 segundora dagoen talde txan daude bat azien bestea. Lekoizgan ari dire igotzen, Santa Eufemia. Hirugarren ez ari da igotzen itzulia mendate hau. Daianik, jendea geratzen, Kajarrualeko 3. David Arroyo, besteak beste, eta apurka, txirrindulari asko atzean geratzen, eta baita Pello Bilbao bera ere. David Arroyo, ez da bil, Ez da bil, gehiago da, Dabilena baino gehiago da, Toledokoa. Buruz bitzurean aldara ikusten du behintzat. Hemen meritua orain Igor Anton. Berriz ere Igor Anton, bai. Egin kontu Fermin, lehen Igor Anton atzean ikusi dugunean, norekin ikusi dugun. Destra, Matthews, Ulisi gelditzen ari ziren. Haiek berriro atzean gelditzen ari dira, eta orain azken indarrapurrak hori bai, ez du luzaroan iraungo, baina azken indarrapurrak taldearen meseetan uzten ari da Igor Anton. Hirugarren mailako Lekoizganan doa lasterketa, Jose Herrada bere gurpilean, Gorka Izagirre, Basil Kirilenka, David López, denak hor dira, Henao gurpilean hartuta Maio Toriarekin kolombiarra, Mikel Niebere hor dator. Hor euskaldun asko da, pelote buru horretan. Nairo Quintanaren inguruan, Izagirretarrak, Eta Mikel atzean, Niebere, David López ere bai.
Eta atzean, atzoko protagonistetako bat, Uribe Bestra, torperetik atzean geratu da, Banotirekin batera, eta Ulisi. Erradak hartu dio txanda Igorri. Irinenka Mikel Nieve, Sergio Luis Henao. Kiakoski ondo kokatu da, beraz, pentsatzen dut, orain hor doanerako, lehen izuan gora, kokapenez atzean ikusi dugu, eta esan dugu denborak esango digula, zein den hor narrazoia badirudi, lasai igotzeko erabakia hartu delako izan dela. Orain hor dagoenerako uste dut, lasterketan sartu den. Pedalkolpe oso aninarekin ikusi dugu izuan gora, ez zirudien izututa zegoenik, zeukan egoera. Bestra hemen atzean. Bestra atzokoa nozitzen ari da orain. Horbede aurrean Banotia eta guk iragarkia zain ditugu, beraz iragarkin tratartetxoa eta laster izango gara berriz ere zuekin. Itzuliko laugarren iragarkirik ez da. Eta orain entzuteko moduan etorri zaigu agindua. Helmugarako 34 kilometro Lekoizganan, Danielson eta Martin, eta 2 minutura pelotoian geroz eta jende gutxiago. Haben konponbidea ona, oso konponbidea ona. Txandamateak txukun, intensitatez berdintxu, iesaldi bat takuz eramateko modu horixe da. Elkarren artean ikusten baten badute bat beste baina askoz ere gehiago dela, gutxiago den horrek beldurra izaten du eta horregatik hanka altxatzeko erabakia hartzen du, baina ikusten da Danielson eta Toni Martin biak ere eskarmentuz jantziak, esperientzia duen gizonak dira eta oso txukunari dira lan. Igor Anton horrazia, hauen lanak horra maitu dira gaurko etaparekikoak behintzat. Orain indarrak, alik eta gutxien gastatzea da helburua. Helmugara, ailegatu besterik ez? Ale. Ailegatu, kontroletxe horretik ailegatu behar. Harina lasaiterik ez dauka, Igor Anton. Horitzen arrisku izango duenik, ala ez bada. Betetan behar dute kontuan, atzeratuta. Kontroletxe horretik, helmugarra batu behar dela bestela horrengo gunean. Zai daukate, garapenen alde handia dago, bai. Martinen garapen askoz ere txikiagoa, Danielson garapen luzeagoarekin, Jose Herrada pelotoi buruan jarrita, Gorka Izagirre gurpilan duela, hor ari gara sarri ikusten Mailotoria ondo kokatuta Nieberen gurpilan, Mailotoriarekin gogoratu, 27 urteko kolombiar bat dugula, Sergio Luis Henao, 3. urtea duenaok eskain, 3. urtea Europan, aurrez Kolombian ibiritzen, profesional bezala, garaipen ugari bilatu zuen Kolombian ez ezik, Kolombiako taldetan ibilitako urteetan, Portugalen eta Estatu Batuetan ere garaipen batu izan zituen. Bere garaipenik sonatuena, horrenko urteetan 2010an Kolombiako buelta izan zuen, enaok, eta 2011an besteak beste, Utahko turrean, aitzin eta paia bat zituen. Zein menderatuko eta Leif Eimer menderatu zuen, espezialista handia. Nagusien aurretik izan zuen gero Leif Eimer eta bera 2. geratu zen. Bai, lankideok eta orain euria hasi da, euriari du, tanta botatzen ari da. Hemen, Lase Alfonso hemen ateri dago, arraten. Baina, esan behar da, atzoaldean gaur eguna ilunagoa dugula, lehen egoardi aldera argiuna politak izan ditugu, eguzki printzago soak, orain ere hortzik, baina iziaz aldapiztu bat arrotu, epel dago gaur, baina bai orain gero eta ilunago dagoela esango nuke, helmugan ere, ateri oraingoz, hor errepidean euritanta batzu non bai. Keda, askorik ez, baina euritantak hasi dira, eta ikusiko dugu nola bukatzen den eguna. Lehen ere nahiko eginda dago eta utzi diezaiola gaurko batik. Hoixe, hori barro duguta. Bestalde, grazik,
gaztu ez dezaten onda biltzan. Deskuidatu ez daitezen. Euskal Herrian da lasterketa eta behinkazioa beharrekoa da. Urte garen honetan, behinkaziorik gabe, egun gutxi egingo zituen pelotuiak. Hor dute, mendate pankarta. Begira, ez garapen luzea, Zondamenzunek eta harinarekin jarraitzen du kadentzia altuarekin Toni Martinek. Hortxe gainean. 2 minutuko errenta. Markina Semina jetxiko dira orain. Errenta hori beranzko joeran hasita da eta uste dut bide hori eramango duela. Helmuga harrapatu bitartean, hemen Movistarrek erabaki hori hartu du. Orain errata ari da erretzen, gero lehen arraten gora bezala Bizkonti ikusiko dugu. Eta atzeragoan daude oraindik prest. Bai, Beñatin Txausti eta bi Izagirretarrak. Gorka Izagirre eta Jon Izagirre. Oso talde egitura ona dauka Movistarrek ibilbide honetan lan egiteko. Gehienak igoretan eta oso fundamentuz tajuz ibiltzen diren gizonak baitira. Ez dut ekarri, hola, orteka nabarmen ondo biltzen den gizon bat. Denak dira, igoeretan eta txukun moldatzen diren gizon. Lasarten ditu, haiek. Malori, Dauzet eta hauek. Errojoaren kontrako espezialista hundiak. Eta besteak berriz arbiti eta hauek, arbidetako klasikoetan. Denerako baitago, gaur egun, egutegian denerako dago. Eta behar bada, Euskal Herriko itzuliak zelaigune gehiago izan balu, akaso bakarren bat, Dauzet edo ortekan kilometro dezente egin dizazken gizon bat ekarriko zuten, baina hemen ikusita zei bilbide dagoen, batez ere beraien soslaietan, mendatetan ondo biltzeko Ezagirre dituzten aldeko apustu egin du Jose Luis Arrietak. Eta ondo asmatu du horretan. Grupoto agertuta, laguntzaileak. Dena delakoa, gatzak eta... Beste mendate bat gutxiago, urrengo aurkarek izango dute, Elgoi barra jaisteko, eta Maltzagatik barrena ekingo diete, Usartzako igoerari, arraten helmugaratzeko. Markinera gerturatuta hortik aurrerakoak, urterokoak, esan beharko dugu. Orain pasa duten, atzen utzi duten zati hau izan dute, desberdina. Sailkapen nagusian gogora ezagun Henao, Joaquin Rodríguez eta Nairo Quintana denbora berean dira. Lau gizon segidan 7 segundoko atzerapenarekin ageri dira sailkapenean Kiakowski, Samuel Sánchez, Maika eta Scarponi eta 10 segundora berriz. Taldetxo bat, taldetxo horretan Dani Moreno, Villermoz, Van Garderen, Zakarin, Molema, Jon Izagirre, Taramae, Chavez, Simon Yates, Espilak eta Mikel Landa, bi euskaldun 10 segundora dagoen taldetxoan. Lehendabiziko etapan esan genuen Fermin eta orain ere oso adibide garbia ikusi dugu, jaitsieretan bi postura aerodinamiko nola ari diren agurtzen pelotoia. Toni Martin tutu horizontalaren gainean etzan da, bizikletan ahalik eta gehien makurtuta, altura gutxiena ezarriz aireari, eta garai bateko legean Tom Danielson, zelaren punturik altuenera ipurdia ahalik eta gehien altxa, eta burua heldulekuaren gainera jarrita itxura aerodinamiko hartuz, baina nagustzen ari da Toni Martinek eraman duen hori. Lehengoan Kiakowskiri ikusi genion, Toni Martin bera, eta beste hainbat adibide ikusi ditugu, eta garai batean baino askoz ere ugariago ikusten dugu postur hori jaitsieretan. Arratxaldeko 8:22 minutu. Aurrikusitako bataz bestekorik azkarrenarekin ari dira egiten etapa. 52 kilometro orduko da azkarrena, bada zerbait. Baina etapa menditxo izateko, berriz ere lasterketan Markina Semeinen, iaz itzulia, hemen amaitu zen. Iaz hemen eman zion errematea Euskal Herriko itzuliari Alberto Contadorrek. Eta Toni Martinek ere gogoan izango du iazko erlojupekoa. Lasterketa
buruan den Ethics Quick Stepeko Alemaniarra gogoratu. Hortxe izan zen helmuga, baina kontrako norabidean, hortxe izan zen helmuga. 3 erlojupeko irabazi ditu itzulian. Iesaldian urratzuriko etapa ere bai, honen bestez 4 ditu. Eta lehen une batean aipatu dizugu, atzoko garaipanarekin Joaquin Rodríguez bostekoen elkartean sartu dela, 5 etapa irabaztako gizonak ez dira asko. 5 irabaztakoak González Linares eta Stefano Zanini dira itzuliaren historian. Alberto Contador 6 irabazta dugu, sailkapenean postu bat gorago. Samuelek 7 etapa ditu, 7tik 3 gaurko helmugan, Arraten. Samuelen besteak Segura, Lerin, Oiartzun eta Oñati izan dira. Alejandro Valverdek ere 7 ditu, Valverde hemen. Eta itzuliaren historian etapa garaipenik handiena duena Txomin Perurena da, 11 etapa irabazi zituen bere garaian Oiartzuarrak. Eta urte batean 74ko ekitaldian bate izan ezik denak 4 bereganatu zituen. Eta Txominekin berdin dutak, gero Kelly dago zerrendan. Jara beste 9, Rominger 8, ondoren aipatu ditugun Valverde eta Samuel 7 irabazita, Miguel Marilasak 6, eta horrek ere 6 esan dugu. 5 irabazita Linares, Zanini eta atzo ezkero Joaquin Rodríguez. Eta zerrendan urrengoa, Julián Gorospeda, 4 irabazi zituen, 4 etapa mañariarrak. Eta bi aldiz Erorikoa Markinan, Katuxako txirrindulari bat, Ángel Vicioso erori da, lurrean da Ángel Vicioso, Lizarrako zaila nagusiko, Pina zarreran erori da, eta horra lurrean. Hori behar du Ángel Vicioso, honek giroan, azkeneko ekitaldian hartu dituen hartuta, iaz eroriko larria izan zen, orain 2 urtero Firentzeko etapan. Ángel Vicioso lehen lanean ikusi dugu, une batez, pelotuaren atzean ere bai. Nik uste horregatik izango zela segurazki eroria, Hor, segurazki auto artean edo aurreratzen ariko zen, mendatetxoan atzean gelditu atzean ikusi baitugu bere autoaren atzean, bere taldearen atzean. Ja ikustezagon, bez? Hemen dugu. Han, purito da uste dutura. Hemen, autoaren atzean. Hor segurazki, kostor horretan. Abiadura moteltzeko kostor horretan autoa galdu du. Karga edo ikutu du nonbait eta horre mandio. Eta Puritok arazo mekanikoak ditu, hemen da tropeleko atzealdean, kotxe neutro bizitletari. Eta hemen ari zai ikusten bizikleta, arazoren bat badu, Purito Rodríguezek, hor da. Vicioso berriz ere lurrean. Eta bizikleta. Bizikleta autora. Viciosoak iaz izterrezura, 3 lekutan hautsi zuen. Montecasinoko eroriko goangarrian izan zen, beste askorekin batera Ángel Vicioso. 9 hilabete egon zen ondorioz, dortxali gabe, Vicioso. Berriz erankazora joan da. Nik inundik inora polemikarik piztu nahi, baina lehen da biziko gunean antolatzaileak egindako akatsa begibistakoa zen. Hemen joko honetan, kirola den joko honetan, mundu guztiak izaten ditu akatsak. Pentsa kasu honetan, bere taldeko zuzendariak, bere autoak egindu, edo txirrendularia berak, eta begira zer gertatu den. Badakit batzuen akatsak besteenekin zerikusirik ez dutela, batzuek ez dutelako ondorio larririk izaten, baina lehen da biziko gunean bezalaxe kasu horretan gertatu denare larri izan ziteke. Bai, badirudi Purito Rodríguezek radio bat hautsita daramala, zerrein lagutin taldekidea geratu da beraren zain, tropelean sartu nahi, baina radio bat hautsita dauka, antza Purito Rodríguezek. Purito Rodríguezi mekanikaria laguntzen ari zitzaion, eta hor orain segurazki bigarren autoa edo geldituko zen Ángel Viciosorekin eta beste autoa pelotoian izango da. Purito Rodríguezek matxur hori baldin badu,
ura lehenbainen konpondu behar diote, lasterketa une erabakigarrian sartzen ari delako. Hauek aldapa ora bien bitartean. Hauek urkarekin, Toni Martin eta Danielson dira hauek. Toni Martinek aurten Algarbeko boltako erlojupekoa du irabazita. Garaipen bakarrarekin da Euskal Herriko itzulian, iaz garaipenik gabe etorri zen Euskal Herriko itzulira eta birekin joan zen itzulitik. Gero Belgikako turra irabazi zen urrena, Suitzako turrean bi erlojupekoak. Segidan Alemaniako erlojupeko txapelketa, 6. ez irabazi zuen iaz. Alemaniako erlojupeko txapelketa Martinek, gero turreko etapak, 2 lortu baitzituen, eta aurrenekoa, etzen erlojuaren kontrakoa izan, aurrenekoa modu honetan lortu zuen turrean. Sekulako erakusta demanda gainera. Sekulako erakusta demanda. Eta denboraldiko azkena, Espainiako bueltan, irabaztako erlojupekoa izan zuen. Zerpa orain, Rui Costaren zalanea, Rui Costa babesean duela. Eta soren zen Tinkoff Sasoko izona Maika Xavier. Ondo. Oso ondo. 7 segundura ez bai genuen Maika aurrean ikusteko itxaropenik. Eta nik Samuel Sánchez ere ez, Fermin. Samuel Sánchez ere ez, eta Samuel Sánchezek igora honetan ere, lehen ere handiek egin ditu, trikimailu guztiak ezagutzen ditu hemen garaipena lortzeko, eta gaur ere badazpada, uste dut, aintzat hartu beharko dela. Ez zait iruditzen gorakoan, Henao, Quintana eta Puritoren pare ibil daitekenik, baina lehen esan dugu, behin, mendate meta harrapatuta gero, elmugara bitartean dagoen, tartetxo horretan, hor jendea sartu egingo da seguraski. Eta Samuel uste dutan izan daitekela. Eta behin azkeneko 5 metrotara, Samuel aurrean baldin bada, teknikoki duen abileziagatik, duen eskarmentuagatik, elmuga ezagutzen duelako, martingalaren bat egingo du gaur ere, zerbait postu nahi izateko. Gaur bezan Zumarrako iztean Samuelekin hitz egiteko, kere, zan dut Xabiaga eta ala, esan diogu, ez ginduela asko uste, azaldu zen lekuan, azaltzea, bera ere ustekabean harrapatu zuen egoerak, uste baino hobeto eta barre egin du. Zerbaiten itxaropena bazeukan, alera aitortu digu, boltan uste baino askoz ere okerrago ibilizela. Aurrerago ibiltzeko itxaropenarekin joan zela boltara, aldiz, itzulian bat zituelarako zalantzak, baina bere barrearekin esan nahi izan digu, iruditzait, itxaropentsoa bat zuela, horrenen inguruan ibiltzeko. Egia da boltan egun bat egin zegula batez ere deigarri. Ia kontroletxita llegatu zen Molina. Oso baldintza berezita jokatu zen. Hotza hondi egin zuen eta txirrendulari asko izan ziren asko sofritu zutenak eta behar bat izan liteke, gorputza hau larrapatu, sorgor gelditu eta igueretan bezala etxieretan ezertarako gauza ez zarela gelditzea. Hurrengo egunetan, hobeto xeago ikusi, hori egia da. Baina hobeto xeago ikustetik Euskal Herriko itzulien ematen ari den mailara tartea dago eta horregatik hain denbora gutxian halako gogorakadarik izango zuenik neuk ez duen aurre ikusi. Kontutan hartuta gainera, berari orain dela gutxi egindako elkarrizketa batean, berak hartu zuela, eta berak aitortu zuen, azkenetan dagoela eta goiti bereko bidea hasita dagoela. Beraz, ez zirudien motivaziozera hain jantzia zegoenik Euskal Herriko itzulira. Atzo, BMC-ko bestea ondo, Gilbert. Egia esan, Gilbertentzat aldapa aproposatzen, laburra eta tentea. Baina, esaterako atapuma taldekidearen aurretik elmugaratzea, uste dut, aipatzekoa dela. Gilbertek ere jarri du bat, zer esan sare sozialetan, atzo iturri batetik baino gehiagotatik ailegatu zitzaidan, askok uste izan dutena gaur egungo txioa zela. Elkarrizketa batean zioen, Euskal Herriko itzuliko mendate igotzea gustatzen zaizkit, kanabisa usaitzea gustatzen zaidalako. Baina 2013ko txio bat zen. 2013an munduko txapeldun zela egindako esan zuena. Batzue ailegatu zaie eta uste izan dute aurten egindakoa dela eta ez zen. Baina, berdin balio du. Egindako komentarioak berdin balio du. Aurra, Alfonso. Purito Rodríguezek arrazokin jarraitzen dut taldeko kotxaren bila dabil, oraintxe hurbilduko zaio kotxea. Esan dugu arazoak dituela, eta denbora dezente egon da kotxaren zain, tropelaren azken lekuetan da Purito, eta oraintxe gerturatu zaio, oraintxe bizikleta aldatu, bizikleta aldatu eta gaina jarri eta badoa, Oier Casado mekanikariak berehala jarri dio bizikleta, bulta egin eta hor da Purito. Hor da jokin. Eta Lanperrek jartzen ari den erritmoak ez dio, mesederik egingo, Puritori. Lanperrek ere zerbaiten intentzioa du, ez zait iruditzen. Hain favorito direnik, baina zerbait lortu nahi dutenez, nabarmentzea nahi dute pelota iburuan.
Erritmo gogorra jartzen ari da Jose Serpa orain. Eta bat eta beste, pentsatzen bat Kolombiara aipatzen ari garen, Fermin. Nairo Quintana. Henao lider dagoena. Lehen Atapuma aipatu dugu. Chavez aipatu dugu. Orain Jose Serpa ere bai. 10 izan dira. Irteeran, aurtengo itzulean irteeran. Eta txukun abiltzanak gehienak. Airor Purito. Autoen bila, autoen babesa nahi du hor. Taldekideak izan ditu, baina haiek ustu xamarrindarrez. Konstantin 18, atzean geratu da Janek Ezaiko Bielorrusiarra. Hor txadatu ditireta. Zain, lagutin geratu da, tropelean sartu gura, baina aurre hartu dio Puritok eta sekulako perotu eman dio lagutini. Eta ordua aurki sartuko da bat egingo du Puritok tropeleko azken txirrindulariarekin. Atzo, aldatu zen Quintanak, sakanan, urbasa, etxita aldatu zen bizikleta. Egon, Esamese sortu, alegia, zerega, esamese sortu. Atzo Quintanak gaur, Puritok. Algar mataitzak egila baldin badabil. Albaniako bizikleta gileak laizte esango du, hor motorra duen bizikleta hartu du horrek. Nunga zen bat, Fermin? Bulgaria erratzen? Bulgaria. Zer zaman nuen, Katusako Zakarin konta hartu behar dugu, sekapen nagusian hemen dago, ondo kokatu da Zakarin, Bilboko esprinen sartu zen, posta egin zuen, atzo 11. Atzo 11. 10 segundora dago. Zakarin, Errusiarra. Juniortan eta oso ondo bilitakoa. Bai, Europako erlojupeko txapelketa irabaztakoa da, gero zigortuta ere egon zen, 2 urteko zigorra bete zuen Errusiako federazioak. Zopinatik. Ana Horizonteekin harrapatu zuten nonbait. Zakarin, Katusha. Mikel Nieve, Fermin, Mikel Nieve atzen gelditzen, Alergiekin eta arazokin dabil Mikel Nieve atzen gelditzen. Eta berarekoekin batera, Chris Anker Sorensen ere bai, baldar. Mikel Nieve ez dago, hor begira ze pelotoi dagoen eta Mikel Nieve atzen gelditzen. Aurreneko gunean, geratzen Mikel ez dagoela. Alergiekin dabil bai. Trekikoak ere, Erne, Aimar Zubeldiak gaur Euskadi Irratian egindako elkarrezketan esan du, Bauke Molemarentzat mendate hau egokiagoa dela, eta egia da. Bauke Molemak ez dauka erritmo aldaketa bortitzik, beranentzat ere mendate luzeagoak aproposagoak dira, eta aurrean kokatuta. Hemen Mikel Nieve, eta aurretik Chris Anker Sorensen. Biak alabiak. Molema, iaz, 5. helmugaratu zen, 2 segundora. Nieve! Eutsi nahi. Batera eta bestera gorputa antzatuz. Burito sartu da. Berotutxo hartuta, baina sartu da. Bai, berotu hartuta. Berotu hartu da, bai. Fran Islek ere, larri. Aspaldian bezala, Fran Islek. Fran Islek garai batean, aidean pasatzen zituen mendate hauek. Ardenetan ondo ibilizalea baita, Amstel Gold Race berare irabazia. Eta Lies eta hoietan askotan helburua jarritako gizona, eta orain... Arnasa lutzego mutila, baina itzali eginda, Fran Islek. Anaia iaz erretiratu zen, Anaia gaztea, eta Franek hemen segitzen du, baina gero eta larriago biltzen da. Buruari eutxiz, Tony Martin eta Tom Danielson. Ez daude luzerako ordea, ez daudenez luzerako. Atzera begiratuta ikusi dute. Pelotoian non datorren eta nola datorren. Batez ere nola datorren. Luze eginda jarri du lan pretaldeak. Erritmo oso bizien ari diregotzen urkaregi. Eta atzera jadanik Mikel Nieve, Chris Sorensen. Brindulariarekin batera. Eta baita Trekeko Frank Islek. Mendatea hemen, berriz Danielson.
Perotoi buruan Polank, goratu lan premierik saikapen nagusiak horrikosta duela. 26 segundo galduta da Portugaldarra. Gaurko azken aurreko mendatea Urkaregi. Minutu erdia. 33 segundora ari da pasatzen talde nagusia. Orain jetxira azkarra, Elgoibarra. Eta Elgoibartik, Gontzalako bidea hartuko dute, gora egiten duen errepidea. Eta gora egiten duen errepidea hartuko dute. Eibar atxan utzi eta gero. Ez etxinei alere. Segi egiten duten Martinek eta Danielsonek. Normalean alperrik izaten da, baina txirrendulariak nonbait bere genetikan dauka, egoskorkeria edo ez etxitzea. Eta pelotoiak gainean ikusiagatik, askotan ikusten ditugu, txirrendulariak buruari eutxi nahirik, alperri dela ikusitare. Nonbait ez da onartu nahi izaten, destinu petrol hori. Eta beste kiroletan eta bizitzan ahaleginak beti ez du merezteko saririk ematen. Zazpigarrenez, ailegatuko da itzulia Arratera 2009 ezkeroztik urtero ailegatu da utxik egin gabe Euskal Herriko itzulia Arratera. Euskal garaipenik ez da izan, Euskal Herriko itzulian Arraten Euskaltel Euskadirenak bai, Samuel lortutako iturak. Eta hemen Usabiaga Euskal bizikleta da, dago inguratu beharra, Euskaldunak Arraten etapa irabazlea harrapatzeko. David Herrero, 2006an, eta aurretik Roberto Laiseka 2004an. Laisekaren aurretik hemen irabazitakoa beloki da, behin ez 2 urtetan jarraian lortu zuen Josebak Arrateko etapa. Induren bai, bere garaia. 96an Euskal bizikletan Arraten nagusitu zen, Miguel Induren. Arazo bat ondan izonek. Zerro katea. Katea da zeio. Katea atera zaio eta sartu ezin idadi. Batera txikita zaio, orain sartu da ondira berriro. Aurten katearekin hainbat komeri izaten ari dira, ez kanon delen baizik eta etik zen dute, eta hori ere azterga izan dute. Birritan Mark Cavendish irten zitzaion, eta beste batean beste norbaiti ere bai, eta hor barne ikerketa batera egin dute, ea zer gertatu den jakiteko. Batean Tirna Adriatikon eta han Mark Cavendishek erori ere oso alboan izan zuen. Danielsonek harrapatzea aldu bere ala. Daniel Martin bezala behin ordeka harrapatu eta gero arkan jarraituko du eta etzai honi ere erraza egingo berriro bere ieskidearekin bat egitea. Lehen Pello Bilbauri gertatu zaion bera gertadakioke berari. Edozen moduz ere, ez doa inora, ez bat eta ez bestea. Pelotoiak gain gainean baitute.
hor bihurgunetik bihurgunera behar bada ez dut uste ikusiko, baina behin 624 errepide hartzen dutenean uste dut elkarren artean begi biztan izango direla dena. Elkarren berri izango dutela egitu dutezu. Erdu garko aldapatxoan, hau jetxi eta gero, hainbesteko mine ematen den aldapatxoan, elkarrik ikusiko dute. Gaurreko boltan 3 iesaldi harrapatu zituen, zerbait, zerteko lasterketa izateko, 3 egunetan aurrean ibiltzeko, behar dela zerbait, eta izan zuen saria, bolta maiera, saikapeneko lehen postua izan baitzuen, eta Toni Martinek berriz, aurten egin duen modu honetako agerraldia Paris-Nizako bigarren etapan egin zuen Sintema Monronen amaitu zen etapan goratu garaipen batekin dela Martin, garaipenik gabe aurten Tom Danielson bat egitear berriz ere biak eskerrakor bat egin duen, eskerrakor bat egin duen oraindik heizten ari direla. Kanondelekoan nioen Kataluniako boltan etxean bezala aritzen direla. Ia etxeko itzulia dute beraientzat. Zer esan baren ezun, Kanondale Garbineko autobusa hemen seinerarekin, Begira. Aurrean seinera handi bat, duela da eta harritu dirintzen. Gironan baitute, ez dakien arentzat esan dezagun, Gironan dute, Europako egoitza, talde horrek bere egitura antxe dauka, eta talde horretako batez ere estatu batu harrak behintzat, Gironan bizi dira. Eta aurreko batean, bere txio batean, David Millarrek Jedalekin kafetxe bat hartzen, Gironako kafetegi batean antxe jarri zuen, bere txio. Errofaren kontrako proba batean balitz bezalaxe Toni Martin burua sartuta, besoak zuzen aurreratuta. Visconti berriro. Visconti, Gorka, eta danak aurreratu dira. Eta Trek ere bai, Molemarentzat erritmoa gogortzen Trek. Saikapen nagusia lehiatzeko Arredondo demora bat zuen. Arredondo ia 4 minutura dago saikapen nagusian. Aimar bera 4 minutu eta erdira dago. Askotzera erritmo motelagoan Tom Danielson, indarrez piztuago. Han eta Dan, hor behenezikoa ikusten ditugu, orantxe egin behar da, egin beharrekoa. Gero ez dago betarik. Emeratzen galopa. Garrans, Simon Garrans. Zelanda, Bob Jungels. Horrozen ari diramen, hor lehen ikusi du Quintana, Beñat Intxausti aurreratzen orain, Jon eta Gorka Izagirre Quintanaren aurretik, ena hori hor da, Molema hori, Van Garderen, Mikel Landa ere. Urgarra joan Mikel Landa. Zerega? Eskarpen, horretik
sailkapenean, baina beno. Eskarpon nirekin saiatuko dira, segurazki. Baina aukera txoa, orain jokatzeko moduko dela. Asko da hor, goitiberako horretan, eta behin autora jaitsi denez, taldekidei ura ere mateak ez diola kalterik egingo, eta beste imesete. Segitzen du Martinek. Konturatuko zen. Danielson gurpian duela, da? Bai. Erreleboren batera eskatu dio, baina ez dio. Begira, zenbat kostatzen zaion Tom Danielsoni erreleban batea. Aferrik izan arren indartxo dago Toni Martin. Begira trek. Espektakulu hutsa da Toni Martinen lanean ikustea. Ziklista lehiakorra da ondo Toni Martin. Oso profesionala esango nuke. Egutegi zabalari egiten dio aurre, asko korritzen du, eta oso maila honean. Irabazteko dagoenean ez ezik, laguntzeko dagoenean ere nabarmentzea lortzen du bizan honek. Eta repertorio polita duka, errojoaren kontrako espezialista izateko, baina espezialista handia izateko, bakarkako saioetan ez ezik, iesaldietan eta parte hartzea gustatzen zaio Toni Martini. Gaur probaren batekin izango zuen, larunbateko erlojupeko orako alako azterketa bat, alako berotu bat bere motorrari. Larunbatekoa berarentzat oso da aldrebesa. Zeren larunbatekoak bizati nabarmen ditu. Batetik jaitsiera eta ura teknikoa da, iaia erlojuaren kontrako saioko bizikleta berezia erabiltzeko aukerarik ez du ematen, eta gero erritmo aldaketa oso bortitza dituen bi igoera ditu. Beraz, Toni Martinentzat aproposa izatez behintzat ez da. Uste dut gogorria dela eta han segurazki eskalatzaileek lan hobea egin dezake. Baina badakituz esan zuen Euskal Herria etorri horretik, usabiaga. Erlojupekoa helburu zuela. Itzuliko erlojupekoa. Irabazteko helburuarekin ekingo ziola itzuliari. Uste dut, erlojuaren kontrako saio hartan gustora hori ura jaitsi eta errotatik altxerri alderako zuzengune hartan izango dela gustora. Bestela? Gazengo erlojupeko ere etzen, bertzadakoa da? Olaberriko aldaparekin da. Eta irabatzen baina han Olaberrira bitartzen eta esango nuke... Halako ordekagune honek aian atera eta dana eman beharrekoa, baina gero aurna jaitsi eta oso sigizagatsua, eta han ez dakiz ze neurritan jar lezaken errepidean bere potentzia. Hala, leku askotan ezin baitie pedali eragin. Bihurgunetik bihurgunera tarterik ez egia da. Txirrendulari harin eta eskalatzailea, baina azkarrago joango dela, baina gero bi pareta arrantzka eta han ez dakit. Baina, bueno, lehiatuko duela eta lehiakorra izango dela bere maila zalantzarik. Horrelako inguru bat harrapatuko balu, bai ederki, baina ez du izango larun batean. Oñatikoan aldiz horrelako inguru bat harrapatu zuen. San Prudentzioko buelta egiten baitzuten, Oñatiko erlojupekoan, han aldiz, Samuel horretik izan zuen. Bob Jungels pelote buruan. Aurki dira etxefuegoak. Altagatzen utzi du pelotiak ere. Hemen Gorka. Gorka Itzagirre hor lanean. Hor Purito, atzean da Purito. Dani Moreno ondoan duela. Hermoz, hor, age bidarrekoa. Munduko txabatena, Mikael Kwiatkowski, Eri Gilbert ezkerretara, Beñate Intxausti ezkerrerago, Mikel Landa ezkerrerago. Galopen aurrera egiten hemen, eskuinetik.
Yates. Lau bolas. Hor, babesean, Henao. Mike ere hor dago. Irienkak dara, barrenetik aurrera Sergio Luis Henao kolombiarra. Hor David López. Tom Danielson ez. Tom Dumoulin markatu hor. Gigantekoa. Ibelens, azkenekoa. Lehen mailako futbol zelaia. Ipurua. Eta lehen mailako mendatea segidan, Arrate. Kasu honetan gainera, irire sartu gabe. Saiez bidetik, hausten. Ia, amainatik egin zuten, Ia beti. Dutela horreneko, saiez bidetik. Amainatik. Bueno, horrentxe da garaia. Zirtu ofert egiteko. Hausteko asmoa duenak hausteko. Eustera korritzen ari denak manillara ondo heldu eta hortak estutu eta aurrekoaren gurpilan irauteko. Larri darama, Toni Martinek, Tom Danielson. Larri darama. Nahiago luke Danielsonek mendate hasi eta pelotoia garrapatuta balit. Begira orain horika ere. Horika ere. Simon Yatesen zalanean. Ez dago hemen inora amore emateko. Bizpahiru izena aipatzen ari gara, baina haien itzalean daudenak ere agertu nahi dute argitara. Bai Molemak, bai Rui Costak nonbait, lehen Lamprek ere lan egin du. Eta orain Simon Yatesen zat erritmoa gogortzen, Horika Greenwich. Eta hori behar dugu, lehiarako zenbat eta txirrendulari gehiago, hobe, ikuskizun handia. Muntzaga plaza hor. Lasterketa buruan Toni Martin eta Tom Danielson. Bai, Aurrera Alfonso. jadanik Arrateko lehen maldetan lasterketa eta tropelak laster jentziko ditu, bi lasterkariak eta zalaparta aurkia hasiko da, Arraten gora. Harrapatu dituzte. Aurrena Danielson, orain Toni Martin. Eta hemen dira, Peter Benning, hemen da Simon Yates, Acevedo ere hor da. Acevedo, Chávez, barkatu. Ustekabeko konbidatuak, ezaltu zezkiu, pelatoi buruan. Lanerako behintzat bai. Baina Neil Stephensek aurreneko etapa irabazita gero esan zen. Bigarrengoan ea zergatik ez zuten lanik egiten uste dut galdetu ziola Alfonso Arroyok eta esan zuen, bueno, talde oso indartsu ere ez daukagu eta salkepen nagusian ere zerbait egin nahi dugu, esan zuen. Hemen Talanski, batzu hori eta mina hartu arren, amaitu zuen, lasterketa amaitu eta gaur irten den gizona. Iazko Dauphineko garailea, Kirienka gaditu datzean, Aurrera, egin nahi du orain Talanskik. Begira Rui Costa non da bilen, De Lampreko lanean aritu dira, baina pelotoi horretan atzean Lamprekoa, Rui Costa. Justu. Ezkerretara Samuel Sánchez beti bezala atzean kokatuta. Beti, igoera guztiak, atzetik aurrera egiten ditu Asturiarrak. Formulo ere atzean. Slakter. Samuel beti horrela azten da, berezikin mendate honetan gainera. Arrate, izuan gora. Benin buruan.
Eta horikak, Saimon Jaitzez gain, badu beste gizon bat, hor gaurko aproposa izan daitekena, Esteban Chavez. Kiakoski aurreratzen ari da munduko txapelduna. Beñat Intxausti lehen Nairo Quintanari zerbait galdetuz bezala ikusi dugu eta begira, erritmoa gogortzeko esan dio. Erritmoa gogortzeko esan dio Nairo Quintanak Beñat Intxaustiri. Eta bada, Beñat aurrera pasada Beñat. Aurrena begiratu egin dio, nonbait ez du bere lideraren begirature ikusi eta gero Nairo Quintana bera jarri zaio parean zerbait esan eta burura pasara Beñat Intxausti erritmoa gogortuz. Eta nire lau kilometroen gutxiago behatzen zaien mendatia bukatzeko. Kiakoski gurpilean, Nairo Quintana, Escarponi, Purito ere aurreratu da. Jon Izagirre ondo, aurreneko hamarretan. Henao pixka bat atzerago, Henao oraintxe ari da atzetik aurrera egiten. Maik ere hor da. Zerbait galdetzen, Nairo Quintana. Zakarin atzera begira. Atzean geratutako gizonak. Fabio Feline, Gasteizko etapa irabazi zuena, hemen Talanski. Schlachter. Ja, BMC-ko gizon bat. Atapuma. BMC-ko Kolombiarra, Atapuma. Oso behartuta ematen du. Aixe Jon Izagirre gurpilean. Gero Luis León Sánchez. Beste erritmo aldaketa bat eta berriz ere Jon kontrolanean. Zakarin. Atzo 11. izan zen etapan. Inoizko sasorik onenean dabil Zakarin. Lehen zulotxo egin dute, Eta Quintana galako agindu eman Beñati eta nola ez du Quintana bera jarraipena eman orain. Diferentziarik egin nahi badu, hori egin behar duke. Erritmo aldatu eta iraupena eman. Hor da Luis León Sánchez ere. Jonek ez dio horrero horik emango, ez dio lagunduko. Atzen bada, Movistarren bat. Kilometro helmugarako. Min ematekotan, favoreto nagusiek elkarri min ematekotan aurki bakarren batek mugitu behar du. Mugitu eta jarraitu, Mugitzearekin ez dago ezer. Mugitu hutsarekin. Orain Zakarin bezala xe iraupena dago hemen eman beharra. Samuel hemen Perot, ondoan. Molen aurrera xeago. Dani Moreno. Jel Van Ender, hemen atzean. Rui Kostere aurreratu da. Pinot ordoa. Guillermo ere bai. Hemen buruan David López. Talde nagusiaren buruan Barakaldokoa. Eta Quintana eta hauek hor, babesean. Eta eguera honetan Sergio Luisena ondo. Luis León Sánchez atzera. Zakarinek erritmo aldaketa egin du berriro ere. Jon Izagirre, gurpilari txatxia mugitzen den orori erantzuten dio Jon Izagirrek. Egin behar hori dauka aginduta. Zaintzaile lana, kari da betetzen Jon. Erne Jon berare larri. Orain erritmoa bizitu dio Katusakoak eta orain gurpiletik atera du Jon.
Bete eginda, Jon, bete eginda. Orain favorituen garaia da, favorituen garaia da. Helmugatik 4 kilometro eta erdira gaude, eta aurkira... Usartzako mendate meta, bai. Luis Lehor aurrean jarrita. Erne Henao. Henao bera mugitu da. Sergio Luis Henao bera doa. Eta Quintana. Lidera berak erabaki du taldetik abiatzea, taldeari beste astindu bat ematea. Sergio Luis Henao. Lehen egunean atzo eta baita gaur ere, ausardi erakusten ari da Sergio Luis Henao. Eta bidea egiten gainera, bidea egiten kostatzen ari zaio. Gero Quintana, eta Quintana gankaltxadu, Quintana ezin du. Quintana gankaltxadu Henao badoa. Hauxe, ustekabekoa. Bai. Hau zela Quintanaren mendatea eta ara non geratu den Quintanaren mendatea. Ustekabeko arrateko igoeran, Quintana ezinean, liderrak estu hartu du bere herrikidea. Eta badoa Fermin. Zulo egiten ari da Sergio Luis Henao. Sergio Luis Henao, espaldian irabazi gabe da, bere azken garaipena. Euskal Herriko itzuliko lejanako etapa du. Iaz, ez gutxi lehiatu zuen. Hemen la maiotoria. Atzetik aurrerako ari da egiten maiotoria. Eta ustekabekoa Quintanaren ezina Jaun Andreok. Itzuliari favorito nagusi gisa ekin zion Quintanak. Atzo gizon hau bera adina izan zen. Gaur bera baino gehiago da oraingoz. Laster dute usartzako mendate pankarta. Kiakowski, zetik aurrerakoan Kiakowski eta kaldetik atzera. Iaz ere arraten egun txarra izan zuen eta gaur ere sufritzen ari da Kiakowski. Eta horratzen zuen Samuel. Molema ere bai. Pero, Rui Costa, Van Garderen, Maika, Pinot. Yates, Nairo ez dago Quintana, hemen da Purito, Jon Tiraka eta Nairo ez dago. Hor Escarponi, Simon Espilak eta Purito Rodríguez. Nairo ez dago. Ez dago Nairo. Hor Yates. Escarponi bera. Ailegatu da burura Henao. Hogeita 7 urteko kolombiarra, atzo bigarren izan zen Zumarragan. Bilboko etapan Gangurenen bera izan zen, mugitu zen bakarra. Atzo bera astindu zuen talde nagusia Antiguako igoeran, eta gaur bera ari da indartsuen agertzen. Gaur ere ez talderik izango, arrateko helmuga Fermin. Gaur ere ez talderik izango. Ben gailurra harrapatu eta gero, hemen errelebo batzuk izaten badira, ez da tarterik izango helmuga. Bigarren egina da, Sergio Luis Henao. Maiotari eutxe egin zion, bigarren amaitu zuen etapan. Gaur etapa irabazteko aukera, hemen du eskura Sergio Luis Henao. Eta atzoko eta gaurkoa ikusita, Henaorentzat sekulako itxaropena biharko etapa amaierarako ere. Bihar gailurrean amaituko da, eta bihar beti gora indartsuen jo eta alde egiten duenak beste saritxo bat izango du. Eta orain arte gizon hori, indartsuena Sergio Luis Henao izan da. Bere azken garaipena gogoratu Euskal Herriko itzulian lortu zuela. Orain 2 urteko ekitaldian, La Lejanan, Bizkaian. Bakarka, erlojuteko saio bat irabaztakoa da. Taldekako erlojupekoa Italiako giroan, uste berean. Irazurtea garaipenik gabe, orezko posturik gabe itxiztuen Sergio Luis Henao. Bueno, zailen egin dute. Baina orain ere joan egin behar da.
Zakarin eta Henao lasterketa buruan. Ia, Zakarin atzo, 11. goratu, Bilbon esprinean ikusi genuen Zakarin. Inoiz ez bezala dabil, Zakarin. Erne, Jon Izagirre, kaldetxo astintzen Jon Izagirre, lehen larri bilida bete egin da Jon, orain duen apurra emateko prest da, atzetik aurrerakoan Samuel Perodekin, pero da atzo gaizki, Samuel atzo ondo, hemen buruan Henao, liderra Katusako errusiarrarekin Zakarinekin. Ez dago tarterik, eta ez da izango helmugan ere. Begira, hemen erreloren batzuk edo beste, eta hor Simon Espilak eta Purito Rodríguez galgalan egiten ari dira. Aurrean Zakarin delako, baina ez dago, begira. Hor beste errimo aldaketatxo bat eta horrelakoetan beti ere aurrekoen gana gerturatu egingo dira atzeti diren horiek. Baina indartsuena hori bai, Henao ari da izaten. Denak elkarrekin elmogartuko dira. Orain hanka galtzeko dute, ikusi du Henaok ere ez doala inora. Zakarin irrelego askatzen dieztio ematen. Zakarinek etapa nahiko du. Eta atzekoa gainera. Eta gainera Zakarinek, Joakin atzean izan da. Eta Espilak ere atzean. Egi Bangarderen, Molema Rui Costa, Escarponi Simon Yates, Jon Izagirre, Purito Rodríguez, Nairo Quintana, Pinot eta bi helmugara. Hemen gogoan izan Purito gere arantza sartua daukala. Birritan izan dela garaipena lortzear, eta bietan batean gainera berak gutxegin zuen galgei sakatuta, atzo esan zuen. Eta Jon Izagirre ari da egiten lana. Ez dakit, gero ibili den bezala ibili eta errematatuko duen Fermin. Ez dakit, Movistarrek sekulako lan egin du itzuli osoan, eta hala eskatzen zuen gainera Quintanaren izaera, baina Quintana ez dago puntxuan. Simon Espilak, Purito Rodríguez gurpilean duela. Quintana. Eta orain Espilak jarriko duen erritmoak, iesaldi saiakera galeraziko ditu, erritmo bizia baita. Eta aurreko urteetan bezala Arrateko helmugan, tarterik ez onenen artean. 12 lagunduaz, pentsa, 12 elkarrekin ailegatuko dira. Rui Costa. Simon Yates bere gurpilean, Pinot da, la francesekoa, hau Bangarderen, Molema eskuinetik aurrera eginez. Azken kilometroko pankartan, 12 lagun lasterketa buruan, Maiotoriaren agerraldia izan da, ustekabean arraten gora, hor da berriz ere Henao. Escarponi bera ere ondo kokatuta, Quintanak ere ez du, Amore Manai. Eman beharreko tartea da, gero, usartzatik garratzea dainokoa. Begira Quintana bera orain. Quintana goratu hemen irabazia dela. Bestaldetik Simon Yates. Ia nor gaientzen den arrateko helmugan. Purito lehen postuan. Purito bihurgunean lehen dabiziko postuan. Puritorentzat Fermin. Puritorentzat garaipena. Joaquin Rodríguez, Molema, Henao. Puritorentzat garaipena. Joaquin Rodríguez. Hor da Kataluniarra, bigarren etapa jarraian. Bigarren Molema, hirugarren Simon Yates. Bigarren etapa jarraian Puritorentzat. Eta arrateko etapa honek utzi duen irudia Henaoren nagusitasunarena izan da. Liderra bera izan da indartxena aldapa gora. Laukotean Samuel Sánchez, Perodekin, maika ere zote den usatu. Izenburu hori da, Henao da lasterketa honetako gizonik indartsuena. Eta bestea, Puritok arraten atera du bertan sartutako arantza. Dani Moreno dator. Birritan bigarren izana zen, batean Euskal Herriko itzulien, bestea Espainiako bueltan.
baina gaur orduen egindako akatsa konpondu eta garaipena lortu du. Lan bereiko demezatu dela. Dani Morenorekin. Arraten Joaquin Rodríguez. Eta lider jarriko da. Eta lider jarriko da Purito Rodríguez. Guillermo. Eta aldaketa nagusirik zailkapen orokorrean, eta emo baina un Andreo, berrogeitean ez ortia soinean Alexis Villermo, zentaniteleko giro, monden urtean amaika garren, zailkatuten, zailkapen orokorrean, Etapa erabaki duen esprinta bihurgunean aurretik sartzea asko balio du helmuga honetan irabazteko eta horren jakituntzen Joaquin Rodríguez Quintana berak ere jaingo zuen, gainerakoek ere helmuga honen berri izango zuten. Laugarren Jon Izagirre, bosgarren Henao, seigarren Eskarponi. Jonen izan da harrigarren. Jonek egin duen lanari eskerra harrapatu baitute neurri batean azterketa buruan izan dugun pikotea. Eta Jonen lanak estali ditu neurri handi batean Nairo Quintanaren ezin. Hor dituz etapako aurreneko hamarrak. Laugarren Jon Izagirre. Henao lidera bosgarren Eskarponi, Quintana, Zakarin, Rui Costa eta Pino. Eta Joaquin Rodríguez asko lagundu dio Simon Espilak talde txorretan izatea. Simon Espilakek babesean eraman du, ez du aurpegirik eman behar izan azken unera arte Joaquin Rodríguez kataluniarrak eta horrek egoera esperare aldi izan duela esango nuke Usabiaga. Zakarin aurra izan da, berak ez du inolako asmorik izan pasatzeko. Jon Izagirrek egin du egin beharko guztia eta berak azken errelboa. Gaur besterik ez du izan etapa irabazteko. Katuxak 3 ordezkari horri izatea erabakigarri izan da Joaquinek arantza hori ateratzeko. Eta biharko ere oso etapa proposa du Joaquin Rodríguez. Gaurko baino aproposagoa. Bihar aldapa gora izango baitutzen muga. Sailkapen nagusia. Denbora berean, Henao Joaquin Rodríguez eta Nairo Quintana. 7 segundora orain Eskarponi. Molema Zakarin, Van Garderen, Jon Izagirre, Simon Yates, Simon Espilak hauek 10 segundora dagoen multzoan. Sergio Bosanda bezala lider, baieztaturik epaileme zailkapenetan, Joaquin Rodríguez eta Nairo Quintanaren aurretik, el grupo que sigue llevando también con Nobel Supón, cerrando este grupo, pero recordamos que el tercero en la general con Sergio Joaquin Rodríguez y Nairo Quintana, a 7 segundos, Michel Escarponi, laugarren eta bosgarren. Eskarponi ondo, Usabiaga, guztu ditzulian inoiz eman duen mailarik honen ari dela ematen. Mikel Eskarponi veteranoa. Egia esan itzulean, ez du askotan parte hartu. Eta maila honetan, izan den gutxietan inoiz ez da agertu. 2012an 8. izan zen. La victoria repetida en el día de ayer, también en el día de ayer, aplauso para Andrew Talansky, después de la caída sufrida en el día de ayer, con los arrestos necesarios para montarse sobre la bicicleta y llegar hasta la línea de meta. Vamos poquito a poco hacia podium. Joaquin Rodríguez gaur irabazle Jaun Andreok lidera Sergio Henao, tarteko helmugetane Omar Fraile izango da. Arrateko santutegia. Gozari nagusian Fraile bera liderra Jaun Andreok, eta erregulartasunaren liderra Michel Iacuzzi. Bi Joaquin. Zorte irabazia bezen eta bi egunetan bi gara izan. Biharkoa berarentzat egokia da oso, baina uste dut Henaok ez Purito Rodríguezek eta ez Nairo Quintanak ez duten puntutxo berezi hori baduela. Horren bestez, biharkorako Henao liderra da favoritoa.
etapako zenbait irudi ikusiko ditugu. Etapako iesaldia gaur kosta egitea. Iesaldian beste Pello Bilo izan dugu. Iesaldia urrutinera mandutenak Tom Danielson eta Tony Martin izan dira. Zazpi mendate izan dituzte gaurko etapan, 162 kilometro. Igor Anton, lan egin ondoren, kare egin. Joaquin Rodríguez hemen biziosoren erorikoa. Bere autoaren atzean zen, horretan nonbait garga ikutu du eta autoaren kontra jodu bizioso. Bezik eta aldatzen, Joaquin Rodríguez. Etapa irabazlea. Karegin behera, Danielson eta Tony Martin. Karegin arazak izan ditu estatu batuarrak. Jangels, trekeko gaztea, pelote buruan jarrita. Nairo Quintana. Quintanaren mungurpilean eskaiko gizonak. Eta ustekabean Eibarra bidean Horikak Irinetxekoen agerraldia izan dugu pelote buruan. Arraten gora Beñaten keinua Quintanari. Enauren erritmo aldaketa. Aurretik Zakarin Jon Izagirre eta Luis Leon Sánchez ziren. Zakarin harrapatu denaok, baina Jon Izagirrek egin duen lan eskergari esker, taldeak bat egin du buruarekin eta 12 laguneko tropeltxo honetan Joaquin Rodríguezek itzuliko bigarren etapa irabazi du jarraian. Atzo Zumarragan eta gaur Arraten Joaquin Rodríguez nagusi eta 6garrena Euskal Herriko itzulian gaurkoa Joaquinentzat. Lehen bosteko kluben sartu dela esan dugu, orain 6koan da. Alberto Contadorren aldamenean da orain. Etapa garaipenen sailkapenean Joaquin Rodríguez. Gaur ere atzo zezik jakituri erabili du. Purito Rodríguezek garaipen hori lortzeko. Bazekien zer egin behar zuen, aurreko urteetan egindako akats txikiak konpondu ditu, eta horren bestez azken bihurgunetan ondo sartu, eta lortu du azkenean nahi zuena. Garaipena. Hemen ditugu berriz ere etapako aurreneko 10ak. Molemak gaur ere aurrean, Molemak bigarren? Iaz bosgarren. Gaur bigarren egin du Molemak. Simon Yates, Iaz atzera izan zen, Iaz 42 segundo esatu zen, gaur aurrean izan da. Denbora berean, Van Garden eta Espilak ere, Kiakowskiko 23 segundo galdu ditu Samuelek bezala, Perodek bezala, Maikak bezala, Ani Moreno, txabaten buruan, 47 segundora, Ani Moreno, Polanc, Luis Leon Sánchez, eta Tapuma, eta Kiakowski badu, Xabiaga Arraterekin badu, zerbait badu. Gaur ere ez da ondo moldatu, Ez, bere mailarik onenean moldatu beharko lukeen moduan behintzat. Sufritu zigo da, pelotoirik onenetatik atzera beti ere metro batzuk eta galduta, eta ez du behar bezala gozatu ez. Eta 7 segundora zegoen laukote horretatik, Eskarponi bakarrik geratu da, gainerako denbora galdu baitute. Kiakowskik, Maikak eta Samuelek atzera egin dute sailkapenean. Samuel nare esan dugu. Samuel taldetxo horretan sartu izan balitz, favoritu izango zen garaipena lortzeko, baina igoeran, eta hori bintzat esan dugu, segure aski etzela enao eta hoien pare ibiltzeko moduan izango. Baina hala ere maila eman du Samuelek, Eta maila gaztenek eman du, Zakarinek. Inoiz ez bezala dago, Ilnur Zakarin. Inoiz ez bezala. Gaztetan izan zela eta orain ere zerbait erakusten ari da. Aurten San Luisko itzuliak esan txukun hasi zen 10. postuan sarketu zen San Luisko itzulia.
baina beste erreferentzia Eta dena egiten du gainera, esprintatu egiten du erlojuaren kontrako espezialista da. 6. izan zen erlojuaren kontrako Eta gaur aldapa ora nabarmendu da arrazen Zakarin. Bai, Jo dezagun etapa irabazlearen gana, Alfonso Arroyo. bai, gurekin dugu gaurko garaia Purito Rodríguez. Bueno, Purito, te has quitado ya la espina de Arrate, ¿no? Sí, la espina de Arrate, la verdad que la tenía clavada las últimas 2 veces que subí aquí, sobre todo el año de la vuelta, ¿no? Que bueno, me ganó en fotofinish Alejandro y hoy ya he visto que no me soltan ni de manos, digo, no quiero que me vuelvan a cornear. Ayer me decías que eras un poco gitanillo, pero hoy también sabías que era importante entrar en primera posición en la última curva. Sí, a la que iba el compañero Zakarin con unos metros, hemos respetado porque, bueno, es un chaval muy joven y la verdad que está haciendo una grandísima vuelta al País Vasco, pensamos que podía llegar, pero en el momento que los hemos cogido, pues ya le he dicho a Spilak, ¿no? Que me echara una mano porque sabía que era rapidillo y bueno, aquí la verdad es que tampoco importa mucho la velocidad, sino cuenta más casi la putería. Hablaban todos de Nairo Quintana en Arrate y ha ganado el Purito. Sí, la verdad que estoy bien, ya lo dije, luego para ganar ayer y estar en el grupo ese tienes que estar muy en forma y hoy después de toda la miseria que hemos pasado los últimos 40 kilómetros con los problemas de la bici, la desgracia que ha tenido Ángel con la caída que al final pues no sé si se ha roto la clavícula, pero la verdad que parecía que otra vez estamos volviendo a la fase 1 del año pasado de mala suerte. La etapa de mañana también es propicia para ti. Sí, es de las 3 la que más me gusta, entonces como todo, me he ganado 2, mañana la Virgen tendría que ser demasiado grande como para volver a ganar. Va a costar quitarle el mallito amarillo a Henao. Va muy rápido, la verdad que va muy rápido y luego pues está claro que mañana es una etapa que también le va muy bien a él y veremos a ver si con la fuerza que se le ve si no es capaz de meternos incluso. Gracias y suerte. Muy bien, a vosotros. Katusha arrakastaren aparretan da. Beste bat. Katusharentzat. Aitortu du Joakinek, Usabiak aitortu du, beste martxa Puntutxo bat, ikusi dugu, eta Joakin Rodríguez gainera ikusten duena, aitortzen duena da. Aurrera, Alfonso. Gurekin gaurko protagonizatako bat, Jon Izagirre sekulako igora ditu, lan eskerrega Nairo Quintanentzat, baina pena, ez da, azkenean ezin irabazi izan hemen, Bai, pena beti nik izan du irabazi, baina Puritoa garo izan da gaurko hame baita, zerrentza besterik. Nola geratzen da baina itzulia? Bueno, atzo bezala etxu, uste horre joarte nagusi dela, eta guen aukerak badauzteu, Nairo ondo dau, beharko etapare oso gorra izango da, eta ikusten da taldea oso ondo daukeula, oso indartxo daukeula, eta biharkokin batea, gehien bat, larun bateko erlojupeko erabakiko da pentsatzen dut. Eta maila paregabean Bai, gustora nabil, gaur esaiatu nahi, arteko igoera, nire aukera txabalia zen horre Katiusakoakin, baina ikusi dut etzala nire ritmoa eta erabaki dut nire pauso juten, gero ikusi dut enao liderra bakarrik dudala eta saiatu nahi eskagerturatzen Nairoi eta azkeneko grupotxon genik egun kurban lehenengo sartu barra zehola, ikusi dut Nairoi katea dela zaiola eta zartetxo bat egin dala eta saiatu nahi segundurik ez pikatzen mintzete favoritok. Eskerrik asko Jon. Gale, zuei. Eta ondi egin du Jon Izagirrek. Eta podiumean musika entzuten ari gara, beraz, laster behar du Joakin Rodríguezek podiumean bigarren egunez jarraian etapa irabazita Kataluniarrak gogoratu denboraldia estrenatu gabe etorri zela Euskal Herrira eta jada bi irabazta dugula. Nagusian lideraren denbora berean da gainera. Egituan gara, Jon Andreok, sari banaketa horrekin dagoeneko gurekin podiumaren batekaldean Joakin Rodríguez gurekin dira. Bai, aurrera, Alfonso. Gurekin dugu, Serfulis, Henao. Bueno, Serfulis, has demostrado hoy también que quizá es el más fuerte de esta vuelta. Bueno, no sé si más fuerte, pero soy el que quiero probar, tengo buena pierna. Es como están los rivales y bueno, me intenté ir por la victoria, sacar un poco de tiempo, no soy de ninguna de las dos, pero hay buenas sensaciones y ganas de luchar por la vuelta. Se hablaba para esta etapa de tu amigo Quintana,
pero al final no ha podido ser. No, no sé, de pronto no estaba bien o esperó. Movistar hoy nos intentó atacar mucho, hubo un gran desgaste del equipo, pero mis compañeros estuvieron muy bien, controlaron bien la carrera y bueno, tenemos el liderato y lo importante, como digo, vamos por la pelea del título. Quedan 2 jornadas, la etapa de mañana en Naya y la contrarreloj. Sí, decisiva, conozco la de mañana, muy dura, muy exigente. Y bueno, será como hoy, ¿no? Ataques, desgaste, pero hay que recuperar y pensar en descansar y ya veremos mañana. ¿A quién ves como tu rival más directo? No, yo creo que todos están ahí pegados, estamos yo creo que casi con el mismo tiempo. Hoy Purito ha demostrado que está muy bien, Nairo también va bien en la crono y está muy fuerte, por algo pues es uno de los mejores corredores del mundo y bueno, vamos a ver qué pasa mañana. Gracias y suerte. A ustedes. Orduzue, no, talde nagusia hankaz gora jarri du Sergio Luisena. Eta Quintana alegindu da. Kurpilan sartzen, baina bete eginda eta azkenean amore eman du Nairo Quintana. Hankaltza behar izan du derrigorrean. Quintana ez dago puntuan, Fermin. Bestela Quintana, nik uste dut hemen Sergio Luisena egin duen egiteko gizona proposan Nairo Quintana zela. Eta hala uste zuen taldeak, hala uste nuen nek, baina ikusten da ez dagoela puntuan. Gaur talde guztiak Nairo Quintanak izuan gora erritmo aldaketa egin eta bakarrik alde egiteko lana egin du, baina haiei ere kukuak oker jodie. Ez dago puntu txori, Termini Lon eta Tirno Adriatikon izan zuen puntu txori falta zaio. Bien bitartean, itzule hasieran, inork aipatet zuen Sergio Luisena dugu hemen maiotoriarekin, eta aldapa gora horrengoz buru dela ari da ikusten. Etorri ere azken orduan. Mikel Nieve izendatu zuten hasiera batean, Eskaiko arduradunek talde burutza. Sergio Luisena gutxi lehiatu du, Kopi Bartali gaztea egin du. Omanen uste dut, 7. postuan edo sarkatu zen. Demoraldi hasiera. Kopi Bartalien aurreneko 10etan ibili da, etapari gorrenetan hainbestean, buru-buruan. Baina bentsat, gora egiten agri dela, baiestatu izan zuen Kopi Bartalien. Eta hemen berriz, aitzak ere gaurko lasterketari da egiten Sergio Luisena. Indartxona ari da izaten. Gaur garbi ikusi da. Iaz, belanburu hautsi zuen Sergio Luisena, bere itzulerako lasterketan, Suitzako turrean, errojopeko saioa prestatzen ari zela, goizean, ibilbidea ikusiz. Auto baten kontra jo, eta ezkerreko belanburua txikitu zuen. Jarri eginda, jarri denez. Arrateko podiuma. Aurreneko zirabazi du Arratean Joaquin Rodríguezek. Esan bezala, gaurkoa 6. du Euskal Herriko itzulian. Eta 6 irabazita. Alberto Contadorren eta Miguel Mari Lasaren aldamenean da gaurkoa ezkeroztik. Bere aurreneko garaipena, Joaquin Rodríguezek Orion lortu zuen. 2. Zumarragan, 3. Ibardinen, 4. Oñatin, 5. Atzo Zumarragan, 6. gaur Arraten. Eta, hauze, badakizu, helmuga hauek denek zer duten aman komunean. Jakinen garaipenik gehienak, antzeko helmugetan ikusi izan ditugu. Txulite kanpora ere alegia. Espainiako bertan, Italiako Giroan, Tirrenon,
eta beste zenbait lasterketetan. Joakin irabazlea da, Joakin puntuan dagoenean irabazlea da. Errematatzailea. Gare batean asko kostatzen zitzaion errematatzea, baina azken urteotan urratsa handia eman du. Oso berantierra izan da garaipenetan, baina bai apustu segurua gaur egun. Eta nola edo hala, badauka halako amets bat oraindik gauzatu ez duena. Badauka lasterketa bat bihotzean, barruraino sartuta, eta bere palmaresen ageri ez dena. Eta nola edo hala irabazi nahi du, eta urtean inoiz baino bideo hobean dago. Eta gertu ibi izan dagoa gainera. Lies, Baston Lies handia. Inoiz baino hobeto dago, ure irabazteko sasoi honean dago, eta konfiantza dauka orain, garaipenak ematen duen konfiantza haustezin hori dauka Burito Rodríguezek aurten Lies Baston Lies irabazteko. Boltaren Oraintxe berriz ere musika, Lore Sortak ere podiumean dira, beraz, lasker izango dira batzea. Jaun Andreoz arratiko helmugan, garaile atzoko garaipen errepikatuta, recibimos con un fuerte aplauso al ciclista del conjunto Katusha, Joaquín Burito Rodríguez. Menos mal que ha llegado acompañado, por Pablo Yenza, que tiene muchos premios que llevarse en el Laguntzaile guzti Joaquín Rodríguez podiumean zalea da. Laguntzaileak igo zalea da Joaquín Rodríguez. Moteko neskatoa. Podiumeko bidea ondo azteratik ikasten ari dira hauek. Joaquín, vas a empezar a repartir la herencia ya. Venga, a izquierda y a derecha, porque tenemos también este momento tiene que llevarse el monumento Antonio de la Alegría. Antonio Arrate, esculpido en piedra, o se da Jaun Andreoz, Garaikurra, Arrateko Santutegiaren. Joaquín Rodríguez. Garaikurra Euskal Herrian ziklista estimatu da, Joaquín Rodríguez. Euskal Herrien egindakoa da neurri handi batean. Leiberko bat aldean ibiltzen, Azpeitian egontzen. Euskal Herri asko ikasi zuen. Txirrindulari gisa Euskal Herrien egindakoa da. Euskal Herriko Itulia 75 aniversario de la Sociedad Deportiva de la Caña Voltada con el ciclismo Jaun Andreoz eta Borteluko Eibarko elastikoarekin Kataluniarra izan da. Otra piedra, Parece con 7 kilos en premio hoy. El aplauso Jon Errastio, Eibarko kapitainetako bat. Aibarro eta Arrobarnarekin batera. A ver dónde las ponemos, venga. Bai, lakideo. Aurrera, Alfonso. Gurekin Omar Fraile, azkenean Leoniko Mañota eutxi egin dio Mañotari, eta bueno, gurekin da. Bueno, Omar, has conseguido tener el maillot de la montaña. Una jornada difícil. Sí, la verdad que era una jornada muy difícil. Al final, bueno, la salida ha sido muy rápida, yo tenía bastante fatiga de ayer, lo sabía que lo iba a pagar y bueno, al final he intentado echar una mano a Mes para que podría coger la fuga y nada, luego Asensio está subiendo muy rápido y el grupete está esa meta. La verdad que ha sido un día muy duro, una etapa durísima, pero para todo, yo creo que ha sido muy dura. Hay que aferrarse a ese maillot, ¿no? Sí, lo bueno es que no hemos perdido hoy, que era el miedo que teníamos de perderlo hoy. Y bueno, salir hoy con el maillot y con los mismos puntos, la verdad que nos viene muy bien. Y bueno, vamos a ver mañana cómo recuperamos. Y tenemos 2 bazas para poder jugar, así que yo creo que a ver si tenemos un poquito de suerte y se viene para casa. Gracias y suerte. Nada, es que caso. Podiumean izango da honen beste, Omar Fraile, gaur ere. Despedimos hasta mañana al alcalde de la ciudad también, a Miguel de los Collos.
bai lankideok eta orain gurekin Omar Fraileren beste taldekide bat, Pello Bilbao. Bueno, Pello, gaur iesaldian sartu zara, saiatu zara, baina bueno, ezin izan da. Bai, nahiko marken gutxi txosku eta bueno, Toni Martin sartu da aurrea minutu batera generali zegoena eta moteoan peloteak bilurra eukia dela, edo, bueno, ritmo bizia jarria da atzetik, eta, bueno, etapa oso gogor joan da, gu pare bat minutukin asko eskota, eta, bueno, nik ja arrateko leheniko eran errementa bintzot, saiatu naze gurpila sartzen oztade, baina, ezin izan da. Bintzat hori, presentzia montaldeari eta hortxe alegin du akideen maiota babesten. Zure lehenengo itzulea izaten ari da. Bai, hori da, guztetan lehen itzulia da, eta guztora, gizton gogoekin etorren nintzen da, gauzak nahiko ondo guztetan dabiz, eta disfrutatzen. Horaldia hona izaten ari da, zuetan. Bai, horabera batzukin, baina, bueno, bai, Andaluzia nahiko pedal kolpe honakin hasi nintzen, eta, bueno, gero prestakuntza ez da joan nahi bezala, baina, bueno, nahiko ondo heltzea lortu dut itzuli da eta gustora. Eskerrik asko da, sorte. Eskerrik asko. Eta ordu soinean mailotoria gaur ere Sergio Luisena biharko dute, linean azken etapa, biharko dute, errojupekoa egin aurretik, azken aukera euren artean, kartelen bat markatzeko, Joaquin eta Quintana, agitu zabiago, zein ikusten duzun erlojupekorako? Zail dago, Fermin, zail. Erlojuaren kontrako saioa oso da komplikatua eta daukan txispagatik eta beti gorakoan iruditzen zaik izan nahiena, joango dela azkarren. Baina hori ez da nahiko izango erlojuaren kontrako saio irabazteko, beraz... Behasenean saio txarrekin. Bai. Quintanarekin... Eta Quintana gozona berriz. Bai, oso... Eta berriro ere segurago izango da Quintana. Berriro ere segurago izango da Quintana. Orain daukan maila desberdintasun hori nahikoa ote da. Orain arte konpondu ez dituena konpontzeko. Egia esan, normalean bustizalea naiz, baina ez dut argudiorik, ez dut euskarririk ikusten inorin izenik aipatzen. Oso erlojuaren kontrako saio komplikatua da, Purito ez da hain ondo biliko. Beraz, Quintana eta Sergio Luisen horren artean, behar bada Quintanaren aldeko joera errazago ikusten dut. Ez indartsuago dagoelako, bere buru hobeto ezagutzen duelako eta erlojuaren kontrako saioak normalean hobeak egiten dituelako bai. Baina, zer egin behar den dia. Alba du behintzat, alba du. Ondo batzuk, ondo izango lituzke erlojuaren kontrako saioan Behasainen utxe egin zuen, gogoratu Behasainen erlojupekoan maiotoriarekin bera abiatu zela azkena eta zero kaskarra egin zuela. Ura gogoan izango du, ura berritu eta biara zela dira. Ura konpontzeko egin beharko mugimenduak egiten. Eta biarrere segundu askoko dantza ez da izango. Baina enaok zerbaiten abantaila behar du azken erlojuaren kontrako saiorak. Eta biharrak azkeneko aukera, eta biharko amaiera berantzat egokia da. Atzere bera gauzituen azterketa, gaur ere bai, bera da indartsuena, eta biharko azken aukera horri bera geldu behar dio. Puntu gago saikapenean, munduko txapelduna. Eta punturekin aurrena, Joaquin Rodríguez puntu batera du. Joaquin Rodríguez egiten bi irabazi ditu. Jakoski ez du irabazi, baina aurreneko hiru etapetan puntuak bildu zituen. Joaquinek ez bezala horretik dago. Saikapeneko aurreneko postuan Jakoski. Eusko Jaurlaritzak baskontzien batean babesten duen sari hau entrebatzeko hainbat egunetan iesalditan etengabe borrokan urrengo egunetan ere borroka horretan Mendiko mailota jaztear berriz ere Omar Fraile. Omar Fraile entzate! Horro zain.
eta bihar bosgarren eguna, eta uste dut antzemango dutela hauek indarrez larri antzen dabiltzan hauek atzoko etapa eta gaurkoa gogorrak izan dira. Gaurkoa bereziki gogorra, gaur bat azazteko handia izan da etapan, gaur azkar ibili dira eta bihar izango dituzte komeriak. Biharko ere gogorra baita. Oso gogorra da. Biharkoak ere gaurko bezala ez du arnasartzeko ia bat ere lekurik ikusten. Eibartik, aiara bitartean dauden mendate txar guztiak harrapatu ditu, oraingoan ere Joselu Larrietak eta ez da atsedenerako tarterik izan. Lasterketa gortze aukera dago eta indarrez guzti dagoenak izugarri sufritu beharko du. Mendateak igotze hutsak janeke eragiten du eta segurazki bate baino gehiago gaur masajea eman eta gero, masajea hartu eta gero, profilari begiratzen dionean, berriro masaje hartzeko gogoa sentituko du, izugarrezko hanketako mina ere ingo dielako bihar topatuko dute. Vestra bera ere atzo asko jota da, Danielson gaur ibili daurrean, eta Danielsonek antzemango du, ondo dela bihar gaur pilatu denekea, hori alde izango dute Caja Ruralekoek, Omar Fraile buruan eta Amet Txoluka doka ondo kokatuta, mendiko saikapen horretan. Bihar 10 kilometro ere, aurreneko 10 izango dituzte zelaien. Eta gero hemen puntuagarria ez den mendate bat ere bai. Bueno, profilen alde batean agertzen da Andazarrate bigarren mailakoa, gero izendatzen dutenen ez da geri, baina tira. Bederatzi mendate bihar. Kontua bederatzi mendate eta 20 kilometro ordekan gehiena jota. Garate eta Urraki bitartekoak. Tarteko helmugetako Maiota, Omarrena da baita. José Luis Arrieta, presidente de la ya se verá que va a ser tarteko helmugetako sailkapena. Bostekoa jaun Andreok, Guillermo Lorek, muisuak, Iarnaren muisuak. Eta berriro, azken txaboak jaun Andreok. Arrateko gainean. Nahiko ari dira egiten Caja Ruralekoak. Sailkapen nagusian falta zaie aurreneko 10etan gizon bat. Hori izugarria litzateke. Aurreneko 10 barruan ez bada 10. postuaren bueltan batek behar zuen. Eta Arroiorekin eta Parrillarekin ikuste dut asmoa bat zutela. Arroiorekin batez ere bai. Helburu hori zutela. Baina bestela bintzat nik uste dut egunero protagonista izaten ari dira, podinera igotzen ari dira, lasterketan nabarmentzen ari dira, eta nik lasterketa hori ez nioke gehiago eskatu. Eta talde horri ez nioke gehiago eskatu. Eta Jon Izagirre euskaldunik onena. Jon Izagirrek gaur arraten lan harrigarria egin du. Jon Izagirre puntuan dago. Jon Izagirrek bere mailan, Nairo Quintanari berean falta zaion puntua dauka. Talde kakatuxa da buru. Eta honen bestez biharko etapari dagokion profila erakutsiko dizuegu. Etapa menditsua dute bihar ere, etapa Eibartik abiatuko da. Ordua eta laurdenetan ekingo diote bosgarrenari, 155 kilometro, eta hortxe dituzue. Abiatu eta berela Kalbario. Itziar gero, Garate, Urraki, Alkiza, Andazarrate, eta Aiako igoerak gogorrenetik, gero etapa amaituko den Aldapatzarretik, bitan igo behar dute. Aldeak izango dira. Gaur baino, tarte handiagoak izango dira bihar etapa amaieran. Tarte horiek nola banatzen dituzten, bihar jakingo dugu. Ondo garela, bihar ere, egunero bezala arratsaldeko 3etan egingo dugu bat lasterketarekin. Eta zuen zain izango gara. Ordura arte arratsaldeon. Izan ondo! Thank you.